hasingo dugu gaurko eztabaida. Ongitorriak izan zaitezte. Gaurkoa euskaraz egingo dugun lehenengo eztabaida da. Eta horrekin, pozik gaude, zaila egin zaigun orain arte euskaraz ekitaldi bat egitea. Eta gaurkoan posible izan da, eta horrekin oso pozik gaudela esan egin zuen. Gurekin dauzkagu, ezkerretik hasiko naiz, Asier Basurto, bizilagunekin plataformako kida, eta gaur bozeramaile, ez dakit bozeramaile ofizial zean, edo gaur bakarrik. Gero, Aurkene Altzua, turismoan aditua, doktorea, eta Zikturgunen zuzendere izan dakoa. Eta nire eskuitara, Asier Pereda, elkartaren izena, Apartureren lehendakaria, eta bozeramaile, eta turismoan aditua. Eta bakizue turismoa taberna guztietan eta etxetan eta Falondoren gai oso jorratu izaten dela. Eta nik uste hasiko gerala. Osea, ekitaldi guztietan bezala, bakoitzak bere burua aurkeztu dezala edo sarreratxo bat egin dezala, minutu batekoa edo 2 minutukoa. Eta gero dinamika ezagutzen zute, galderak egin eta zeozer esateko badokazute, altxa besoa eta mikrofona daukazute mailetan eta nik hartuko ditut zuen izenak eta bastera goaz. Kaixo, Gabon. Mila esker gonbidatzeagatik, hemen solasaldi honetan parte hartzera. Gustora egingo dugu, pentsatu genuen bi aldiz, etorri baino lehenago, ere? Ez gene, pixkat ikuste genuen aberren boskada bat zen edo zertzen hau, baina esan genuen behintzat etorriko gera, botako dugu, nola ikusten ditugu gauzak, eta eazen bateraino dagoen entzutera beste iritziak ere, eta ze ikuspegi dauden ikustera. Bizilagunekin plataforma 2018an sortu zen. Hori sortu zen, jende talde bat elkartu ginen, jardunaldi batzun ostean, eta pixkat gure irakurketa da 2017an lertu zela benetan gai honen inguruko eztabaida soziala, ez? Batez ere lertzeko arrazoi nagusia izan zen, ja kalean ikusi zirenean protestak, margoketa batzuk, eta agian protestek eragin zuten guztia kuestionatzen hastean neurri batean. Horren arira oso azkar mugitu da, eztabaida bera. Gehiegizko turismoan inguruko protesta horiek edo kexak eta ikusgarriagoak egin dira, eta horren aurrean bai industria turistikoak eta bai arduradun instituzionalek mugitu egin behar izan dute, bai diskurso mailan eta baita ere ekintza mailan, ez? Guk plataforma bezala lan egin dugu nagusiki orain arteko ibilbidean gaia azaleratzen turismoak herritarren bizitzan eragiten dituen kalteen gaia azaleratzen. Azkenean, gu elkartu gea, kezka sortzen digulako, gaur egungo turismo ereduak donostiarren bizitzan duen eraginak. Ez turismoaren kontra, ez turisten kontra, ez horrelako beste zer. Baizik, donostiarren bizitzan sortzen diren zailtasunak gaur egungo turismo ereduagatik. Hori da gure kezkaren iturria. Horren inguruan egin dugu 11 hitzaldi, mahai inguru, dokumental emanaldi eta holakoak, pixkat horren inguruko eztabaida auzoz auzo eta sektore eramateko. Eta, horietako asko izan dira guk antolatutakoak, eta bestalde, harrituta gaudez zenbat aliz deitzen diguten lekutatik, etorri honetaz hitz egitea, edo zein etorri daiteke zer egin dezakezu, eta hola. Txertatu gera set sarean, hori da, sorreratik txertatu ginen, da Europa hegoaldean turistifikazioaren aurrean dauden hirien sarea. Hor daude, Espainiar estatutik daude Sevilla, Palma, Barcelona eta beste batzuk, Oporto eta Lisboa ere bai, Italiatik 8 hiri behintzat badaude, eta pixkat hor partekatzen dugu antzeko taldeek, nola zertan gauden, ze arazoi aurre egiten egean, eta nola lan egin, eta hola. Azken aldian, eztabaida sustatzeaz eta aparte, pasaden apirilaren hasieran,
aurkeztu genitun 16 proposamen desazkunde turistikorantz. Eta pixkat hori da, guk proposatzen dugun bide horria, gaur egun turismo ereduak sortzen ditun arazoi aurre egiteko. 16 proposamen, batzuk nahiko zehatzak direnak eta beste batzuk ezain beste, baina pixkat norabide bat markatzen dutenak, gure iritziz nondik jo beharko litzateken. Eta hor guk kokatzen dugun helburua da desazkunde turistikoa. Iruditzen zaigu gaur egun dagoen eredua ez dela jasangarria, naiz eta diskurso ofizialean ja txertatu den turismo jasangarriaren ideia, guk ikusten dugu gaur egun dagoena ez dela jasangarria, azten jarraitzea inolaz ere ez dela jasangarria, eta beraz desazkunderantz neurriak hartu behar direla. Eta ez dakit, neurri horiek ez naiz hasiko orain xeetzen, 16 dira, aterako dira, errepasatuko ditugu eta jongo gaitza egiten, beraz hurrengo itxan utziko diata. Eskerrik asko. Aurkene naiz. Nik ere konbidapena jaso nuenean, esan nuen, eta hau zer izango da, pixka bat enon iniziatiba ezagutzen, enekien zer nolako lekutara etorriko nintzateke, eta ez dakiten boskada bentsaten hori zi izango da, nire honek ere hori pentsatu nuen. Baina, eskerrik asko konbidapenagatik, eskerrik asko etorri zaten guztiei, nik beti esaten dut, halako tokietan bat etorri bardula batez ere entzun eta ikastera, ez? Eta agian, Fernandok esan zian, ez ezer ekarri prestatuta eta pixkat akademikoak daukagulako tendentzia bat diskurtsoak antolatzera, eta batez ere debateak eta ondo ordenatzea. Ze oso nervioso jartzen gera debate desordenatuetan. Ez dakigu ondo zer referentziari heldu behar diogun, ze teoria edo korrente filosofikoari heldu behar diogun, eta holako espazio irekietan ez gera oso eroso sentitzen. Baina tira, nik ere arrisku hartu nuen eta hementxenago. Berak heldu dio, pixka bat debate edo gai honi oso bide lokaletik, bere bizipenetatik, eta niri oso errespetagarria eta oso importante iruditzen zait, baina nik beste bati helduko diot. Nik, daramat joan nintzen estatu batuetara 80. hamarkadan, 10 urtez bizi izan nintzenan, nire ezagutza parke natural eta nik doktoregoa egin nuen Ciencias Forestalesen edo, eta han badago departamentu badala giza dimentsioak, naturaren giza dimentsioak, eta turismoak papel berezi bat betetzen du hor, zer beraien filosofian natura dago pertsonaren disfrute edo gozamenerako, ezta? Eta garapen lokala ere hor dago txertatua, eta hortik natorni, ikasketa horietatik natorni. Eta honek ere baldintzatzen du nire ikuspegia. Orduan, esan nahi dudana da, guk orain Donostian eta gure lehenengo pertsonan, gure bizipenetatik bideratzen duguna, nazioartean leku askotan aurretik gertatu da. Eta gauza da, hemen gertatu da eta hemen jarraitu dugun evoluzioa esaten den bezala de libro. Aurre ikustezan orain dela 15 urte edo 10 urte. Hori hola izan da. Gauzak aldatu dira. Bi mensaje laborre bialiko ditut. Bada, esaten dudan bezala, asko estudiatu da, asko ikertu da, iraunkortasuna edo sostenibilidadearen inguruan. Neurri asko garatu dira, metodologia asko bideratu dira. Txita slow mugimentua, slow mugimentua ez da desezazkuntza edo ez da degrowth teoriaetan sartzen den bat, baina, bidean dagona, horiek ere aspaldi hasi ziren. Eta esan nahi dudana da, askotan saiatu gerala, diskurso ofizialetan iraunkortasuna, sostenibilidadea dagoela, baina egia da ez duela daukagun arazoari aurre egiteko gaitasunik izan. Eta hori errekonozitu behar da. Gure metodologia ezagutza guztiak ez du balio izan gaur egon daukagun egoerari aurre
egiteko. Edo gutxienez ez mutur horretarainon, eta ez nator Donostiaz, nago mundu mailan dauden askoz ere arazo larriagoaz. Hori, bueno, lehenengo ideia. Bigarren ideia da, egia da, turismoa hor dago, kasi izango genuke erromatarrek ere turismoa zertzen bazekiten, eta disfrutatze zuten, Riviera Italianoan, eta baina egia da gauzak aldatu egin direla azkeneko 15 urteetan. Eta hor da, esan nahi du, turismoa lotu behar dugu mundu mailan egondan globalizazioaren fenomenoari. Turismoa ez da industria bat, industria askok osatzen duten aktibitate bada, turismoa. Zaten da nian, la industria turistika ez da industria turistika existitzen. Eta ez da guztiz ere sektore bat. Eta jarduera bat nun industria askok parte hartzen duten, oso garrantzitsua. Eta nun lurraldea eta pertsona eta kulturak ere paper importante bat duten, eta hor dago gakoa. Baina turismoa beste, esango nuke, jarduera batzuk bezala, mundu mailan estruktura edo oligopolioak bideratzen duten edo menperatzen duten jarduera bada. Ez du esan nahi horrek guk lokaletik ezer egiteko aukerarik ez dugunik, baina nire kontuan hartu behar da gure jarduera dagoela kontrolatuta plataforma erraldoiak, gureak, turistikoak, dauden bezala energiakoak edo dauden bezala transportikoak edo badaude mundu mailan beste egitura eta interes erraldoi batzuk mugitzen dutenak guztiak. Orduan, nire ikerketa eta aipatu dut, eta bukatzen dut, aipatu dut lehen, orain dela urte bat, konbidatu genuen Deustora irakasle bat Konstantino Andriotis, griegoa da, eta berak orain argitaratu du liburu bat, The Growth in Tourism deitzen da liburu bat. Eta nik ekarri nuen entzun nahi nulako berak zertzion eta nola pentsatzen zunez. Eta badauka filosofia bat, baina filosofiak ez dute balio neurriak hartzeko. Zer egin dezakegun agian gero aterako dira gaiak, baina ez ahaztu plataforma erraldoi horiek, booking jarri dezaket bat bezala, edo beste batzuk, edo industria, bidaietako industriak, aerolineak eta bestelakoak, horiek asko agintzen dutela eta erabatea mundu mailan nazioarteko mugimenduak. Datu bat, guri asko iruditzen zaigu Donostiko turismoa ez dakit, Euskadikoa ez dakit ere, 3 milioi, 2018an, mundu mailan nazioarteko internazionalak ez domestikoak, bidaiak 2018an 1.332 milioi. 1.332 milioi. Eta hori, hazkuntza hori, areago dijoa. Orduan hori da dimentsioa, gure jardueraren dimentsioa. Hemen utzeko. Oso, Asier. Ni Asier Pereda naiz, ni aparture da Euskadiko etxebizitza turistikoen elkartea, eta bertan presidente izatea tokatu zait, eta gainera garai berezi xamar batean. Nik ere hasieran gonbidapena jaso nuenan ere kezka handia izan nuen, baina betianik gustatu zait eztabaida sano bat sustatzea bereziki turismoaren gaiaren inguruan, zarata ikaragarria izaten da askotan, eta gehienetan gainera gertatzen zait, juten naizenean, azkenean erdibide bat edo askotan guztion artean somatzen degula. Eta, baita Espainiako Federakundeko zuzendaritzako batzordeko kidea naiz, eta hortikan ere, Europan ere, ari gara. Turismoa, gaia da, turismo masiboa, eta
Eta guk gai horren inguruan kezka handia geneukan, zen gu enpresa gizonak ea, eta edozein jarduera guretzat ekarpen jakin bat izan behar du gizartean, eta gure kasuan behintzat gizartearekiko duen ekarpen horren arabera jasangarriak garen edo ez aztertu nahi izan dugu, proposamen bat egiteko gero hainbat erakunde publikoekin eta erakunde pribatuekin. Donostiako kasua bereziki gainera, gure kasuan behintzat, etxebizitza turistikoen arloan, ez dauka zer ikusi handirik, Espainia mailan ikus ditzakegun hainbat ereduekin, eta, hain zuzen ere, ez bakarrikan Donostian, Gipuzkoan, izan gera lehenak hitzarmen kolektibo bat sinatzen, eta garai hartan, orain dela urte bat, Espainia mailan ez dago inon etxebizitza turistikoak hitzarmen kolektibo baten barnen daudenik. Bakarrikan Gipuzkoan gertatu da hori, eta gu horren alde lan egin dugu, erabaki hori hartu genuenean, jende askok esaten zian oso gaztean nintzala eta oker nintzela horrelako estrategia batekin, baina egia esan da, hemen Euskadin, elkarlana nolabait ez dakit oso barneratuta daukagu, eta naiz eta erraza ez izan, zutabe nagusi hoien artean lan baldintza duinen kontua oso argi geneukan, eta aurrera pauso hori eman genuen, eta dagoeneko Gipuzkoa Espainia mailan lehena eta tamalez bakarra da hitzarmen kolektibo batek duena. Gero ere, orain dela 3 urte, lehenak izan ginen Ogasunarekin elkarlanean estrategia bat martxan jartzen. Estrategia horrek bere emaitza zuzenak eman zituen, gurekin elkarlanean Gipuzkoan 700 kasu baino gehiago plazaratu ziren, eta horiek ere isunak eta jaso dituzte, eta gurekin elkarlana Ogasun arloetan ez du bakarrikan hori izan emaitza bezala, baizik eta aurten ere atxekipen arautegia aldatu egin da. Gaztelaniaz esan dugu, desincentivar la inversión especulativa etxebizitzan. Pentsatzen dugu inbertitu daitekela etxebizitza batean, baina zenbat ekintzaile nolabait Ogasun estrategia egoki batekin nolabait konbidatu egiten ditugu etxebizitzetan ez inbertitzeko. Eta horrek ere bere emaitzak eman ditu. Gero ere oso entzute handia izan duen udaletxeak indarrean sartu duen arautegi berriak, guretzat ere oso egoera gogorra izan da, zeren guk arautegi berria hau indarrean sartu baino lehen udaletxera juten ginean esaten ziguten dana bikain zegoela, udaletxeak ez zeukala zer esanik gure arloan, eta gu Eusko Jaurlaritzak zeukan errolda jakin batean alta emanda geneukan eta garai hartan legalak ziren pisu guzti horietatik 40% legez kanpo geratu dira. Eta naiz eta hori enpresa gizon bezala desegokia izan, ni horren azkenian horren alde jo nuen, gehien bat elkarlana sustatzeko eta nolabait pentsatuz udal arautegi bat ez izatetik izatera hasieran behintzat logikoa behar bada edo onargarria zirudielako eskaintza osoaren erdia hortikan kanpo ustea, baldin eta balio bazuen gero garapen orekatu bat bermatzeko. Eta, espanentza edo estrategia horrekin martxan geneuzkan hainbat elegite bertan bera jartzea erabaki genuen. Eta horren ondorioz, gaur egun asko hitz egiten da gure kasuari buruz, etxebizitza turistikoen gaiari buruz, eta gure kasuan gaur egun datuek eta datu iturriak edonork ikus ditzake eskaintza osoa Donostian 17% gutxitu da,
2018tik 2019ra, eta bueno, lau zutabe sendo hauekin, lan baldintzak, ogasun estrategia, arautegi sektorial berria, hau da Eusko Jaurlaritzak ere aurten indarrean sartu du dekreto berri bat, eta udaletxeak laugarren estrategia edo zutabe sendo horrekin, udaletxeak indarrean sartu duen arautegi berriarekin, pentsatzen dugu beste inon ez bezala hemen orain garapen orekatu bat bermatzeko estrategia badugula. Eta hori da nire puntua. Eskerrik asko hirurei. Bueno, hasi baino leheno pentsatu dugu agian erresa izango dela gai honekin, gai batzutan pixkat tematzea, agian etxe bizitza merkatua, horrelako gauzak. Osak, pentsatu dugu, agian egongo litzatekela lehenengo erdia, dedikatuko bagenu analisi edo diagnostiko bat egitera, bakitzak zer pentsatzen duen esatera, eta gero, bigarrengo erdia, hemendik aurrera ze gauzak inbarko lirateken, pentsatzera edo debatitzera, edo, bueno. Osea, az gaitezen, ez dakit norbaitek, maiko norbaitek zer esateko daukan, edo, beste maiteko galdera bat badago. Osea, Bai. Bueno, nahiko kurioso ditu zait, hiru launek hitz egin dezuela arazo bat edo arazo batzuk daudela, aurkenek esan du baita ere, del libro dela gure gauzoa, esan ez bezala, eta etorriko diren arazoak, badakizkigu zeintzuk izango diren. Gustatuko litzaiake, nolabait esango bazen dute arazoak zeintzu diren. Hau da, eta nexo kausal hori, turismoaren aktibidadearen eta arazo horien artean, nola funtzionatzen duen esplikatuko bazen dute. Hau da, zergatik da, turismo masiboa deitu diogun hori, intentzio guztiarekin, noski, zergatik den txarra. Vale. Bueno, ni ados nago aurkenerekin esan duenean Donostiko kasua dela del libro. Eta gu antzeko arazoak dituzten beste hiriekin gaudenean, kontatzen, bueno, antzeko arazoak, baina egoera seguruna kaltetuagoa eta aurreratuagoa, adibidez Venezia bat zer esanik ez, edo Barcelona bat. Bueno, duela urte bete bereiekin egon ginenean esan ziguten zer etorriko zen, eta urte hontan bete da esan zigutena. Eta horrela doa. Azkenean, bai delak, bueno, besteak beste diskursoaren eraldaketa, diskurso publikoaren eraldaketa. Hasieran ukatu, ez dago arazorik, ondoren, bueno, arazo txiki badago agian aldezarrean, arazo txiki badago agian apartamentuekin, bueno, gero ja denak gaude, bueno, lehenengo Donostiarren ongizatea jarri behar da, diskurso horretan, gero ja dena gaude turismo jasangarrian, eta bitartean, etxebizitzaren prezioa ikaragarri gora, promozio turistikoaren aurrekontuak gora, diskursoa alde batetik eta ekintzak bestetik. Ez? Arazoak, nagusiki lehenengoa etxebizitzarena aipatu behar da, baina ez guk nahi degulako lehenengoa aipatu. Donostiarrei galdetuta, zein den Donostiako arazo sozial nagusia etxebizitzarena da. Eta aldi berean, badakigu hiri hontan dagoen negozio nagusietako bat dela. Etxebizitzak eta etxebizitzekin espekulatzea konkretuki. Orduan, arazo sozial nagusia eta negozio nagusietako bat puntu berean egotea, hori da, bueno, kuestionablea etikoki lehenengo eta bigarren kudeaketa onaren ikuspegitik ere. Hori lehenengoa. Bigarrena, lanaren kontua. Bueno, Donostian ez daukagu langabezia arazorik, hori badakigu. Baina zer eredu ekonomikoruntz eraldatzen ari gea. Turismoa bihurtu da, esan dute, jarduera nagusi. Donostian nola saldu zuten lehen urtean egontzan horren inguruko notizia bat. PIB-an uste 13% edo suposatzen dula gaur egun. Motore ekonomiko nagusietako bat da. Baina horren atzean zelan mota dago. Turismoak sortutako lanean lan egiten duten pertsonek Donostian bizitzeko aukera dute? Edo ez. Orduan, claro, hemen sortzen den lana ez bada hemengo jendeak bizitzeko, ez da bizitzeko hiri bat. Eta gure
lema nagusia da, bertan bizi gara, bertan bizi nahi dugu. Hortikan begiratzen diogu, ez? Espazio publikoaren eraldaketa. Bertan bizi den jendeak dituen beharrei egokitzen zaie, hiriko espazio publikoa, edo bisitarientzat negozioak dituztenentzat, eta beste behar batzuei erantzuten die. Berdin naturarentzat sortzen diren arriskuak, kultura aldetikan, ados aurkenerekin ere, erabat lotuta dago kultura eta turismoaren jarduera, baina batez ere Ipar Euskal Herrian daukagu ispilua, egin behar ez denarena, lazo bat jarri, zure kulturari, salgai bihurtu eta fosilizatu. Hizkuntza bat, kultura bat, ohitura batzuk, produktu bihurtu, horrekin erakarri turistak, baina benetako bizitzan eta bertan bizi diren biztanleek ez dute horren arabera eta ez dira horren baitan bizi, ez? Eta, bueno, ez dakit, zerrenda asko luzatu daiteke, Bueno, gauza bat erantzi. Erantzi eta gero, esan behar nik mikrofona eskatzeko. Gero, bestela bideoan ez dala kontuzen. Bai, bueno, enuen hitz hartu nahi, berari pasa nahi nion benetan, baina berak aipatzen ditun arazo hauei erantzi behar diogu badibidez. Bidai guzti horiek, nazioartean dauden bidai guzti horiek, esan dut 1.332 milioi bidaiari internazional, gehi domestikoak deitzen diogu herri baten barruan gertatzen direnari, estatu baten barruan gertatzen ari denari, pentsa zenbat, guzti horrek dauka izugarrizko kutsadura. Hau da, ingurumenean arazoa zeintzu dira, arazoak daude lokalean, eta arazoak daude nazioartean. Eta arazoa dago ingurumenean daukan eragin zuzenean. Hegalaldi hauek gudenok erabiltzen ditugunak, erabiltzen ditugun, badira gaur egun emisioen 10% bat esaten dute, jada. Irakasle batzuk, Breda Unibertsitateak lan asko egiten du esparru honetan, eta daukagun emisioa, turismoak sortzen duen emisio hori oso handia da. Kutsadura, airearen kutsadura oso handia da. Hori da arazo etako bat ere bai, ez diogu bakarrik gureari begiratu behar, nik uste osatu nahi dudala zure diskurtsa. Eta gero, pentsa zenbat leku dago kultura, baliabide kultural bakarrak, ikusi dituzu egun hauetan Everesten gertatzen ari dana, Gaztelugatxe ere hor dago, baina, ikusten dugu, baina, ekologistas en akzion, orain dela 20 urte, aipatzen zuen nola 50 tona zabor atera behar izaten zituzten urtero Everestetik. Orain dela 20 urteko ekologistas en akzionek atera zuen txosten batean. Ez naiz etorriko plastikora eta gure itsasoetara eta bar. Esan nahi dudana honekin da, turismoa ere bada beste industria batzuk bezala eragiten duenak nazio mailan daukagun iraunkartasun problema sakon batzuren eragilere badala. Ardura hartuz, gero oso ondo itzingo dut turismoaz, Bai, zuk galdetu baino lehen, esan nizkuze biei, ia berak aipatu ditun neurri horiei buruz iritzia dakazuten edo erakundek hartu dituzten neurriei buruz, gero, Mikel eta gero. Bueno, nik komentario txiki bat bakarrik. Donostian ez dago langabezi handirik edo tasa jasangarriak daude. Pasaian berriz, 15% atzo begiratu nituen datuak. Esan nahi dut. Eta honek jartzen gaitu nire ustez beste problema baten aurrean, eta da kohesio falta, ez? Lurralde kohesioa, eta zein den galdera, dijoa pixka bat, zein da inguruko herrietako bete beharra, horrelako hiri eder bat edo erakargarri turistikoa edukiko duen hiri baten mantenurako, normalean behar izaten dira, eskulana, behar dira langileak, behar dira bestelako baliabideak, hiriaren kanpoaldean daudenak, etxe bizitzarena leheno aipatu da, hori Pasaian bizi garenok
oso argi ikusten dugu, ez? Zenbat jende etortzen ari dan Donostiatik, bizitzena Pasaiara, eta pasaitarrok jun behar izaten dugu beste toki batzutara. Ze Donosti, eske Donostian ez dago langabeziarek, eta ordain dezakete, orain, markatu, Pasaian, etxe bizitza baten alokairuak kostatzen duena. Baina eske Pasaian badago langabezia, eta ezin dute oraingo etxe bizitza. Eta etxe bizitza diodanean bezala da, San Pedro eta Donibane artean denontzako horren polita den txalupatxo hori, bueno, guretzako da garraio, barne garraioa. Eta San Pedron lan egiten duenak, baina Donibanen bazkaldu behar duenak, udan 45 minutu behar ditu txalupatxo horretan gurutzatzeko. Ordu eta erdiko denbora baldin badoka bazkaltzea juteko, esango diazu ez zenba denbora daukan. Ordun, honekin beste arazo bat, eta da, herritarron baliabide horiek jartzen direnean lehenik eta behin turisten mesedetan, ze gertatzen da, galdera da, hola. Bai, kezka guztiak oso logikoak dira, eta kezkak azkenian ondo aztertu behar dira, eta datuen inguruan hausnarketa saken baten ondorioa baldin badira, orduan ziur asko asmatuko dugu erantzunarekin, baina erantzuna ez da erraza. Eta adibidez, etxebizitzaren kontuarekin askotan hitz egin da etxebizitza turistikoei buruz, garestitu omen egiten dutelako etxebizitza normalen edo etxebizitzen kostea. Eta, klaro, hori askotan aldarrikatu dutenek, orain dela ja asko, urte bat, isilik daudela. Bai, datuak behintzat ez dituzte aterako, zeren lehen bat egiten zuten datuak orain ez dute bat egiten. Zergatik udaletxeak indarrean sartu duen arautegiaren ondorioz eskaintza gutxitu delako. Eta eskaintzaren gutxitze prozesu horrek ez du bat egin etxe bizitzen prezioaren hazkundearekin. Eta hori gaur egun aztertu daiteke, eta azkeneko 2 urteetako bilakaera, Pearson koefizientearen arabera da 0,1, eta hori da inexistente o muy débil. Pearson zerren? Bai, estadistikan erabiltzen den, estadistikan erabiltzen da neurri bat jakiteko bi funtzio beraien artean zerikusia duten ala ez. Eta zerikusi handia baldin badute korrelazio hori da 1, eta zerikusirik ez baldin badute korrelazio hori da 0. Etxe bizitza turistikoaren bilakaera eta etxe bizitzen prezioaren bilakaerak 0,1eko zerikusia du. Eta horrek esan nahi du, inexistente o muy débil. Osea, askotan kezka oso logikoa dirudi, ez da? Logikoa dirudi pentsatzea, klaro. Etxe bizitza bat turistikoki alokatzen bada, ez dago bertakoentzat aukeran, ez da? Eta logikoa dirudi pentsatzea, ondorioz, eskaintza gutxitzen dutela eta prezioa garestitu egiten dela. Tamalez, eta nik uste guztiot dakigula bizitzan orokorrean gauzak askoz konplejuagoak direla. Eta erantzun sinpleak askotan zer gutxirako balio dutela. Horrexegatik ez diogu egiten eztabaidei, baina eredu jakin bat behintzat abian jarri dugu. Eta adibidez, etxe bizitzen kontua, ogasunak indarrean sartu duen atxekipen arautegi berriak, nolabait bideratu egiten du. Ez du egun batetik bestera emaitza jakin bat emango, baina ziur asko nahiko, ni behintzat pentsatzen dut, bere emaitzak emango dituela. 2016 jarri genuen estrategia, 700 kasu baino gehiago, espediente eta 1.000 eurotik gorako izunak jaso dituzte. Ondorioz, askotan, badirudini, askotan joten ezenean leku askotara eztabaidatzera, pentsatzen dute ni etxaian naizela. Baina hoteleroek ere hasieran pentsatzen zuten ni beraien etxaian nintzela. Baina gero esan behar dut oso lagungarriak izan garela,
arazoei aurre egiteko modu egokian, zen gu ondo baino beto dakigu nola funtzionatzen duen gure sektorea, eta esan behar dut azkenean, nik askotan esaten dut, enpresa eredua dela erantzun sendoena. Eta hori askoentean, degrowth esaten den, desazkunde filosofiarekin nolabait ere bat egiten du. Zen plataforma berriek sustatu nahi duten peer-to-peer sistema, ez bakarrikan turismoan, arlo ezberdin askotan, enpresa eredu horren kontra egiten dute, hazkunde azkar bat lortzeko, eskalableak izan nahi dute. Baina back to basics horretan, ez da, nik askotan esan dut gaztelaniaz, no hay que hacer una enmienda a la totalidad, ez gaude gaizki. Osea, ikasi dezagun zer dakigun egiten, eta Gipuzkoan behintzat oso argi daukagu gure estrategia industrialak bere ekarpen positiboak izan dituela. Eta turismoarekin ere, posible da, industria turistiko bat egitea, enpresa eredu jakin batekin. Zen enpresa eredu batek azkenean ematen du lan baldintza jakin batzuk. Eta lan baldintza horiek arautegi batean izan daitezke eta eztabaidatu daitezke. Ematen du ere ekarpen fiskal bat. Eta ekarpen fiskal hori hemen geratu egiten da. Eta baita posible egiten du erakunde publikoekin elkarlanean eredu jakin bat sustatzea. Ondorioz, ez da erraza erantzutea, zuk jarri dezun adibideari, gainera nire itona antxotarra da, eta ni nolabait ere pasaitarra sentitzen naiz, eta egia da, azkenean zuk esan dezuna dela, loela mantxa azeite, ez da, eta horrek bere eragina du, baina horri erantzuna emateko nire ustez behintzat estrategia fiskal egoki bat sustatu behar da. Eskatu mesez mikrofona. Ez ditut, ñabardura txikia, ez ditut pisu turistikoak aipatu ere egin. Etzei joan hortik. Nik esan dut, Donostian bizi zen jendea, holako tokietara joan behar izaten dela. Ez ditut aipatu ere egin. Ze badakit, harreman zuzenik ez dagoela dirudiela. Ez dakit, nik hor zalantza jartzen dut. Bueno, hori nik uste gai nahiko interesgarria dela, osea, nik aipatuko dut, bibinda turistiko horren gaia. Bai, baina nire hitzartzea etzik joan. Beste norbaitek gai horri heldu nahi badio, edo zuek. Nik jarraitu nahi nun, segundutxo batez, diagnostikoarekin. Eta, bueno, diagnostiko honetan egiten nahi gehan gauzetan, uste, etxe bizitzarena, berak beste zerbait ikutu du ez, desplazamentuak, ez voluntatezko desplazamentuak, ez? Hori da migrazioan neurri txiki batian, eskala txiki batian bezala ez da. Hori da beste gai bat, nik jarri nahi nun beste gai bat diagnostikoan. Eta da, ze gertatzen da gure izaerarekin. Gure izaera, gure identidadea. Ez dakit, nik uste dena konturatzen ari gerala ere, eraldaketa honetan, gure lekuko izaera, gure izaera, ez dagoela gure esku bakarrik, besteek egiten dute gure izaera ere bai, eta guk egiten dugu besteena. Baina ez daukagu askotan, ez dugu hausnartzen, eraldaketa hori guk nahi dugun eraldaketa badan, ala ez. Berak lehen aipatu du, nola edozer gauzakin produkto turistiko bat egiten du. Eta pasa gaitezke izatetik gastronomiaren hiria, izatea Fededunen herria, Ignaziar lurraldea, edo pasa gaitezke izatea marihuana eta sexu libreko lurraldea. Edo, ez? Eta niretzako, hau da ere, ez, baina nik ere diagnostikoan gai hau sartu nahiko nuke. Zeren, eraldaketa honetan, gure lekuko izaera, gure izaera, eraldatzen da gu jabetu gabe eta gure esku, ez dugu gure, ez
gure baitan hartzen eraldaket hori. Nik uste dut eraldaketa ona izaten dela. Gauza da, nor kontrolatzen du eraldaketa? Ni kontrolatzen badet, ni aldatu naiz, ni ez naiz 17 urtekin nintzena, San Juanen bizitako ume bat, ni ez naiz Pasaitarra, nik kasi izango nuke San Juan darra naizela. Baina asko, beste pertsona asko izan naiz ere, 10 urtez Estatu Batuetan bizita eta nire asko maite dudan herria da, eta igual beste zerbait ere naiz, eta aldatu naiteke bizitzan zehar, baina eraldaket hori nork kudeatzen du, nor du eraldaketaren lidergoa. Eta nik uste dut, ez dugun hausnarketan jartzen ez dugun zerbait hau dela. Ze batek daki ze izango gean hemendik 15 urtetara. Eta niri ez gustatzen gure marketan sartzen dituzten atributu edo zera ez, karakteristika horiek. Agian denak nahi dezuten zerbait da, eta ni hemen goa nahi zenez, onartu behar dut gehiengoa. Baina, jarri nahi nun beste zerbait diagnostikoan. Bai, ez dakite mendikan jarraitu edo apartamentuen bidetikan. Markaren arekin guztiz ados, esan dezuna uste oso ondo azaldu dezula. Lehen esan detenean kultura produktu bihurtzearena salgai jartzeko, esaten denean hiri marka edo nazio marka edo Espainia marka, gauza guzti horiek dira negozio aukeren arabera eraikitako nortasun artifizialak erakargarri egiteko lurralde bat inbersoreen eta turisten aurrean. Eta beraz, herritar arruntok ez gaudenak negozio estrategia horien baitan, ez daukagu zer esanik marka horretan. Beste interes batzun arabera sartzen da gastronomia gehiago edo gutxiago. Ez da turistak ere, askotan, hori da. Seguruna, neurri handi batean, olako estrategien ondorio da, Donostian azkenaldian gertatu den hazkunde hau eta aldaketa handi hau, ez? Zuk esan dezuna 15 urtetan zehar ikusten zela eta hori, ikusten zenun, zu gai horien gainean zaudelako eta bazenekilako ze markarek itzen edian, nola lantzen ari dian, nun saltzen ari dian gu geran produktu hau, eman du emaitza eta lortu dute eta arrakasta historia bat da askorentzako Donostiarena, guretzat ez. Nik galdera bat turismo eredua termino horri buruz, gaur mai nahiko heterogeneoa dugu eta hasieratik hasi gaizketan turismo eredua. Pentsatzen zuetako bakoitzak turismo eredu horri termino horri buruzko ikuspuntu desberdina duela, ezta? Adibidez, Donostik turismo eredu bakarra aldu. Edo asko dauzka batzuk gastronomiagatik etorriko dira, beste batzuk kirolagatik, surfagatik, eta orduan gustatuko litzake egitea ia zuen turismo eredu horri buruz zein den zuen ikuspuntua, zerri deitzen diogu Donostiren turismo eredua. Eta bigarren galdera da, niriko oso kuriosoa iruditzen zaidala, duela 7 urte turismoaren igoera horri buruz, ez dakit, arro zeuden asko, egun batetik bestera, derrepente turismoaren kontrakoak bilakatu diela, eta ia horren zein uste zuen dela horren arrazoia? Bi galdera hori dauzkat. Ni oso gustora galdera hori zabalduko nieke maikide guztiei zein da turismo eredua eta hain zuzen ere nola erantzun behar zaion galdera horri. Zein diren irizpideak eredu hori diseinatzeko edo ezagutzeko behintzat. Eta gure kasuan saiatu gara erantzuna ematen eta pentsatu dugu turismo eredu bat ekarpen baten arabera, ekarpen horren ondorioen arabera diseinatu behar dela. Eta hortarako pentsatu dugu turismo eredu bat izan behar duela lan baldintzen arautegi jakin bat. Pentsatu dugu turismo eredu batek izan behar duela baita ogasun mailan arautegi jakin bat. Ekonomia bideratzeko. Zen askotan pentsatu egiten da
nolabait hau murriztu behar da, hau ez da murriztu behar, baina pentsatuta. Eta askotan murrizketen hoien muga ere nun dago, edo zeren arabera ezarriko da, hori da azkenean aztertu behar dena, eta hori da azkenean garbi egon behar dena. Eta baita, esan dut lan baldintzak, esan dut ogasun estrategia, baita lurraren erabileraren araute, udaletxeak daukan ahalmen hori arautzeko, eta azken finean ere, arautegi sektoriala, Eusko Jaurlaritzak daukan ahalmena sektore bat arautzeko. Lau zutabe horiek, nire itziz behintzat, egiten dute turismo eredu bat, edo ez bakarrik turismo eredu bat, baizik eta edozein jarduera ekonomikoaren eredua. Eta beste galdera egin duzu, nola eraldatu den, ez da? Nik ez daukat erantzunik horretarako, ziur asko oso ohituta gauden superlasai egotera, guztiotakigu nolakoa zen egoera, ez da, ezan oso erakargarria turismoa gurera etortzeko, eta, EPE txiki batean nolabait askotan neurtu egiten da, zein den presio turistikoa Donostian, eta estatistika guztiek esan dute turista omen diren hoien guztien artean 75% gipuzkoarrak direla. Askotan pentsatzen dugula turista direla, baina eske bertakoak dira, eta zeintzuk dira turista, tolosarrak turistak dira Donostian, hori ere aztertu behar da, ez da? Zen, pernoktatu egiten dutenak edo hemen lo egiten duten turista horiek bakarrikan 100 dira. Eta nolabait ere hori kontutan hartu behar da, eta ondo aztertu gaiak erantzun egoki bat emateko. Asierrek barkatu, definitu ditu lau zutabe horiek, berak ikusten dulako horiek egiten dutela turismo eredu bat. Zuentzako eredua hori da, edo beste eredu bat akazute, eta bestalde, eredu horri buruz zer iritziak azute? Bueno, ez da bat ere galdera erresa egin dezuna, ez? Eredua zertaz hitz egiten dugu, ereduaz hitz egiten dugunean. Nik uste eredua dela bat, gaur eguneko munduko ekonomi eredua, da eredu kapitalista, eredu desarrollista, hori da daukaguna da estraktiboa. Hitz egin beharko genuke, kate balioaz, eta, pixkat ekonomiako klase batera joan beharko genuke, hori da eredua. Gero beste gauza bada, ze ekoizpen edo subsistema, produkzio sistema horretan, ze gauzak daude. Turismoa uztartzen duguna gastronomiara edo enogastronomiara, turismoa uztartzen duguna kulturara, baina eredua da, mundu mailan dagoen eredua, emana. Jadanik 1950etik hasitako eredua, hori da eredua. Erakusten ari nintzaion, badago ekonomilari bat, australiana, Jana Moscardo, oso ekonomilari ona da, eta ezagutza oso sakona turismoan, eta berak esaten du, there is not such a thing as sustainable tourism. Ez du existitzen sostenibilitatea. Hori ez degia, beti egongo da, eraldaketa bat, eragin bat, beti, ez? Gero beste gauza bada, nola bideratzen, lehen esaten nun, eraldaketak ez dute zertan txarra izan behar, ez? Eta ordun hori nola bideratu nahi dugun, baina eredua da hori, da kapitalista. Eta horrek esan nahi du, dala guk erabiliko dugu lurraldea eta lurralde horretan dauden elementuak, zerbitzu batzuk emateko, eta kontrara diru sortuko dugu. Eta zer eredu jarraitu dugu? Zenbat eta gehiago saldu, hobe. Zenbat eta merkeago saldu, hobe. Ari naiz izugarri simplifikatzen, Baina hori izan da eredua. 25 milioi turista internazionaletik edo sarrera 1950 urtean, 2018an, 1.232 milioi. Hori da eredua. Orduan eredua da efizientzia abar eta bar.
baina esaten nuen bezala lehen mekanismo izugarri handi bat daukagu eta orduan gauza da beste gauzetan bezala, beste industrietan bezala, telekomunikazioak, telefonia, energia, zer egin dezakegu lokaletik. Ez, badaude energiaren inguruan ere alternatibak, ezta, edo etxe bizitzen inguruan, hor da, pentsatzen nuzala bigarren partea, ez, zer egin dezakegu. Eta hor, hasier esaten ari dana oso importantea da lanaren baldintzak, lan duina, baldintza duinak, baina ez bakarrik turismoan, beste industria guzti horietan ere. Eske fondo buitreak unibertsitateak erosten dituzte. Eta hori gertatzen denean, lan baldintzak unibertsitate horietan irakasle eta enplegatu guztientzako da, beste industri kolaboratibo edo plataforma horietan baldintzak gero eta okerragoak. Osea, eredua da hori. Eta horregatik lehen esaten nun, desazkuntza, Josei, desazkundea. Hitz egiten danean, hor daude turismoan hitz egiten ari direnak antikapitalistak dira, gehien bat. Eta hori ere kontuan eman behar da. Ze korrente filosofiko-ekonomikoetan sartzen dan diskurtso hau. Ni egia esan ez nago hor. Ez da nerea, ez da importa esatea. Ez nagoan, baina ez nago ere hor. Eta nik uste dut, ez dakit, ni oso aldakorra naiz. Lehen esan dut eta lotxari gabe gainera. Iruditzen zait, egokitu behar gerala eta entzun behar dela, nik asko sinisten dut bertakoan, lokalean, txikian, eta entzun behar da, batek esaten badu, hau ez dago ondo, gure bizitza kalitatea galdu dugu, serio hartu behar da. Despotismo bat iruditzen zait, esatea, ez, sostenibilidadeko indikadorea, kapazidade kargako indikadorea da, 1.3, eta horrek esan nahi du, ez dagoela problemarik. Ni ez nago hortan ere. Orduan, iruditzen zait, hiritarrak entzun egin behar diala eta lan egin behar dela. Ereduari dagokionez, uste gutxi dagoela esateko, bikain definitu du, dago mundu mailako eredu bat, gutxi gora bera oinarritzen dena etengabeko hazkundean, ahalik eta handiena, ahalik eta gehien saldu, hori da ahalik eta hoberena. Horren aurrean, hala ere, badaude politika desberdinak ematen hiri desberdinetan, eta politika horiek aurrera eramaten ari direnak ez dira denak gobernu antikapitalistak, zoritxarrez. Baina, badaude, erabateko hazkunde horri muga batzuk jartzera ausartu diren ausart batzuk. Eta guk uste duguna da, momentua dela, neurriak hartzeko Donostian, berandu egizan baino lehen. Askotan esan digute hau ez da Barcelona, hau ez da Venezia, askotan entzun dugu esaldi hori. Baina itxoin ingo dugu. Holako kalte bat jasan arte itxoin ingo dugu, edo utziko saiatuko gara ez dadin gertatu. Ze, klaro, duela 15 urte hau gertatuko zela idatzita bat zegon, bildurra daukat, zer daukaten idatzita hurrengo 15 urtetarako. Zergatik azken 6 urtetan, eta 7 urtetan aipatu duzu, gustatzen zait 7 urte esan dezula. Justo datu bat ekarri dut 6 urtekoa. Eta da, Donostian alokairuaren prezioa 6 urtetan 153 igo da. Agian hori gertatu zaionak, agian badu kezkatzen hasteko arrazoi batzuk eta pentsatzeko hostia, igual ez dakit turismoarena den, baina, bueno, Hasierrek esan du kalkulatuta daukatela R. Pearson korrelazioa alokairuan prezioa eta pisu turistikoen artean. Justo oraintxe atera da Bartzelonako, Kataluniako tribunal baten sententzia, ez dakit irakurri ezun demoledorea da. Horre ez egon zenbakirik, baina argi eta garbi ez Ziutat Behian erabat lotzen du pisu turistikoen ugaltzea alokairuaren prezioarekin. Bai, epaile batek, bai. Eta bestalde, ekonomilariak nahi baituzu, badago 2018ko iraian,
banko zentraleko, munduko bankuko antikapitalistek idatzitako txosten bat, bai, turbokapitalistak dira horiek, bakizu, turismo eredua mundukoa, ba, hortxe erabakitzen da. Txostena interesantea da, turismo jasangarria deitzen diote, noski, eta badago horri bat bereziki turismoak sortzen dituen kalten inguruan, eta zuzenean aipatzen du. Etxebizitzaren prezioan daukan eragina, eta lotura zuzena duela, eta hori zaindu behar dela. Ez dakit, aipatu nahiko nuke, esan dezun kontzeptu bat ere aurken, eta hori asko gustatzen zaida Marina Garcesena estraktiboarena, ekonomia estraktiboarena eta jarduera estraktiboarena. Turismoa erabat hori da. Hemen esaten dugu, bertako inbersorek eta bertako enpresarioek nahi degula eukitzea turismoa jardueraren, aktibitate horiek bertako enpresen esku egotea, baina manualak dioena da turistifikatzen dela bertako inbersorekin eta bertako enpresarioekin, eta gero etortzen da monstruo globala, jaten du guztia, hartzen ditu hemengo rekursoak eta hemengo irabazi guztiak, eta eramaten ditun lekura, baina hemen ez dugu ezer arraskatzen. Hemen gelditzen dira kondarrak eta arazoak. Bueno, gaur nahiko ezberdin nago ni, ez dut hartu diotela gaia hola mai inguruan eta pixka kolokialegia igual, atrebentzia askokin ni naizenerako, baina beste bat botako dut, orokorrean akademikogoa naiz. Baina botako dut beste bat, eta da, egia da, turismoak kalte handiak egiten, baina nahi iruditzen zait badala ere jarduera bat onurak ematen dituenak. Eta nik gauza bat jarriko dut mai gainean. Egin dira ikerketa batzuk iparraldean oso interesgarriak. Iparraldean esaten detenian da Suedia, Finlandian, eta egia da lehenengo puntua, turismoa da norte-sur harremana edo relazioko jarduera bat. Iparrak konsumitzen duegoa eta ustiatzen duegoa. Hola sortu zen, erabatea. Baina jarriko dut beste kontrakoa dela. Gogoratzen duzu ere bai, pixkat anekdotikoak dira gauza hauek, baina orain dela ezein beste, Andaluziako hauteskundeak bidean zeudela, atera zan gaia, Andaluzian bazegoela enpresa bat armamentistikoa eta nola armak egiten zituzten, ez da? Eta itxi nahi izan zanean, hiritar guztiak kontra egin zuten. Nolaz eta ez ditugu bombak bialiko Arabia Saudira. Gure bizitza eta gure ogia da industria hau. Bueno, ona nire gaia da egia da, baditu kalte batzuk turismoak, neurtu behar da, bideratu behar da, baina baita ere jarduera ekonomiko bezala ez da izan dezakegun okerrena. Eta hori izan esan nahi nuera. Bai, gauza bat esan nahi duen estrategiari buruz, Asierrek esan du, zu pentsatzen zu estrategia ikaragarria dagoela gertatu denaren atzean, eta ez dakit sortez edo tamalez, baina sektorean lan egiten dugunok ondo baino beto dakigu estrategiarik ez dagoela. Eta askotan gauzak ondo ateratzen baldin badira, politikoak esateute bai, hau estrategia bikain baten ondorioa da. Eta ondorioak ez baldin badira onak, orduan ez dute zerrez esaten, baina ondo baino beto dakigu estrategiarik ez dagoela. Eta hau topatu dugula estrategiarik gabe. Behar bada, beste hainbat gauza gertatu dira inguruan, turismoa orain garatzeko, baina estrategia turistikorik ez da izan. Orain nolabait kudeatzen hasi gara eta estrategiari buruz hitz egiten hasi gara, baina orain dela 15 urte, ez zegoen estrategiarik. Galdera bat bazegoela hor, gerora gutxi dugu, eta... A ber, lehenengo hor, beste lehen, gero zuk, eta gero, hortan, bale.
Mesedez. Mikrofona eskatu, mesedez. Mikrofona, pasako duzu, mesedez? Bai ez, nik pixkat lotzen eredu territorialarena, kohesioa eta askotan ere iruditzen zait, naiz eta ez nagoen guztiz alde, el blanco fácil askotan izaten diela apartamento turistikoak, ez. Ni txikian nintzanean, ni egiatarra naiz hemen Donostin, eta txikian nintzanean, bai ez, Lizarrako itunaren garaian, eta hola, bazeon, pintada handi bat egian, esatezuela, egiako auzan zeudela 800 etxe huts. Zesan nahet honekin. Donostin edo beste hiriburu askoten egon dian movimiento espekulatorioak ez direla berriak. Eta behasaingo aberaskume asko, uste dutela etxe bat mirakontxan, edo azpeitiarrok, baina ez hori bakarrik, donostiarra askok behasaina juten dia lanea. Orduan, bi aldetatik handaola hemen zea, ez, hitz egiteko. Baina, nahi iruditzen zait, eta Parisen bernez, bat dijoa Champs-Élysées edo, Londreseko azkeneko urteko bilakaerak eta ikertzeitunak, ikusiko zituen Londreseko erdialdean egon diela movimiento batzuk, kejatzen ruso magnatek erosi dituzten Kriston Penthouseak Londreseko erdian itxita egoteko urte osoan, ez? Ez daude Airbnb, ez daude itxita. Eta hori dago hor goreta urrezko lingote bat bezala. Esan netena, ez dakizte portzentaje izangoan etxebizitza gutxi guztietatikan apartamento turistikoek okupatzen dutena, baina badago portzentai oso altu bat, direla aberatsak erosten dituzten urrezko lingoteak bankuan euki ordez etxebizitza forman dauzkatenak. Horrez gain, baita ere daude hotel piloa okupatzen dituztenak bloke osoak. Apartamento turistiko bat momenturen batean birtziklagarria izango da, baina hotel bat birtziklatzeko oso zaila da ondoren hori etxebizitza bloke batean bihurtzea, ezta? Orduan, bueno, askotan iruditzen zait, sartzen gerala asko apartamentuekin, eta niri adibidez asko larritzen nau, 10 apartamentu erosten ditun pribatu batek, naiz enpresa bat izan, edo aberats bat izan, eta horiek jartzen ditunak plataforma batean, edo apartamentu turistiko bihurtzen ditunean, porque hori, da jarduera ekonomiko bat, eta etxebizitzaren kontra dijoan zerbait da, ezta? Eta hor, bi interesen talka garbia dago, interes soziala etxebizitza bat edukitzeko, eta interes ekonomikoa partikular batena. Horrekin esan nahi nuen, uste dela gauza pila bat, eta askotan ez dela dena mailan jartzen. Eta zerbait gehiago esan nahi nuen, baina ondez batzen. Paseo zu mikroa lagunari, gero June zea, ezta? Gero June, eta gero Andoni, eta gero apuntatu mesez galderak, eta erantzun barba ez dute. Bale, hori. Nik lehenengo galdera motz bat, hori, esan dezuten asko, ja liburuetan idatzia zegoela zer gertatuko zen. Eta hori, ea dagoen soluzio bat honetarako, ez? Mundu mailan ikusten ari denaren arabera. Eta hori, ere badagoen idatzia hemendikan aurrera zer gertatuko den. Eta gero, igual hausnarketa propio bat, baina turismoaren alde, enuen pentsatzen hau esan barruinik, baina bai. Ni turismoa kontsumitzen dut, egon naiz etxe turistikoetan, Parisen, eta Tenerifen, eta bar. Eta bera komentatzen zuen arira, jo naizen etxe guztietara, izan dira pertsona familia batekoak edo horrela, kanpoan bizi diela edo azafate bat zen justo, eta etxe pribatuak. Niri hori jasangarria iruditzen zait. Ez dakit egia esan zer den turismo jasangarria konkretuki, baina hausnartzen hori izango dugu litzakela esango nuke ein batean. Beste gauza asko egon daitezke, baina ez ditut ezagutzen. Ez dakit zer den turismo jasangarri bat konkretuki, eta nola bultzatu daitekeen hori alde lokaletik politikoak eta bar, ere, baina, bueno. Baina, hori esan nahi den, nik turismoa kontsumitzen dut, nik hegazkinak hartu izan ditut, urtean hainbat eta asko. Egia esan ez dakit zifra hori den bakarrik turismoa edo ere baita kontuan hartzen dituen laneko bidai asko. Lan bidaiak ugariak dira, eta geroz eta gehiago. Eta nik adibidez kointziditu izan dut Suediarrekin, eta beraiek esate dute, inguru giroko ataletatik bultzatzen ari direla, tasak jartzea hegazkinak hartzeagatik. Hau da, bakoitzak eukitzea kopuru minimo bat, eta familia kanpoan baldin bakazu eukitzea kopuru handiago bat, baina bestela tasa gehiago ordaintzea. Hori ere izan daiteke jasangarria, ez dakit. Baina, bueno, eske hegazkinak kontsumitzen dira ez bakarrik turismoarentzako, eta ez dakizte portzentaia izan daiteke.
Bueno, igual ez zakizki datuak. Vale, hoxe zen. Bale, nik pixka turismo ereduaren inguruan, lehen zuk aipatu duzu duela 15 urte zegoelan estrategiarik, nik uste dut momentu horretan guk ere ez genuela estrategiarik sumatzen, eta bai nahi dut azaleratu kezka bat, pixka bat, egon den herritarren aldetik edo, egon den kezkari erantzun nahian, nik bai sumatzen dut orain udaletxeak esaten duela, lasai, hau ez da turismo low cost izango, ez? Turismo masiboa da orain mamua bezala, ez? Eta hori ekiditeko esan dut, ez lasai, hori ez da izango. Izango da turismo de congresos, turismo de alto standing, eta hitz hauek entzuten ari gea duela 2 urte, eta neri horrek kriston kezka sortzen dit, digo jo. Osea, horrelako jendeak ez du egon nahi edo zein tokitan, ez? Nahi du erosi denda jakin batzuetan, nahi du jan toki jakin batzuetan, eta ni ez nahi dut ikusten nire burua, toki horietan esan ezin dudalako ordaindu. Orduan, ze neurritan ere bai, eraldatzen diren espazioak, eta ez bakarrik etxe bizitza, arazo larria dela, baina uste du asko aipatu dela, baitzik eta hori, denda motak, ekintza motak, eta ez da isialdia dena, ez? Eta zentzu horretan, ni ere bai Donostia shop, eta ez dut esaten dena txarra denik, ez? Hortik ez dakit gauza asko egingo zian seguro, eta nik ez dut zehazki ezagutzen egitasmo hori, baina da pixka bat Donostiako merkataritza txikia bultzatzeko, nolabait, un poco de tiendas singulares y todo esto, no? Ez dakit, baina da pixka folklorizatzea, eta baita ere elitizazio bat nolabait merkataritza txikiarena, ez? Eta ez dut ikusten aldi berean, hori konpentsatuko duen beste nolabaiteko politikarik guk jarraitzen erosteko denda txikietan edo, eta gero bai, galdera, neurri horiek para desincentivar la inversión especulativa, bai jakingo, azaldu aldituzun, ze baita ere ados nago zuk esan dezunarekin, pisu turistiko eta zaparte, faktore beste asko, hotelak medio eta inbertsore pribatuak ere egiten ari direla momentu honetan etxe bizitzaren prezioan Donosti. Ni natra apur bat igual ostera etxe bizitzaren konture, argi dago multikausala dala, baina era berien ni gogo eta moduen, ez? Oin bertan zen badauz etxe bizitza turistikoek ofiziala dienak, 1320 inguru. Hortik, ez? Horlako bada, 1320. Pentsa da egun, horrek 1320ek izango bazien, estok aukingo baginun 1320 etxe bizitzakue alokairu sozialena, horrek eraginik aukinalko leuke merkatu librean, ero merkatu espekulatiboan, Donostian presioen inguruan. Osea, hau da, etxe bizitza turistikoek gaztu eta hartu etxe bizitza turistikoe dienak 1320, eta horrek izen daitezela alokairu sozialeko 1320. Eragin bat aukingo leuke presio orokorrean? Nik argi deket, baietz. Eta bigarrena, aurkeneri galdera bat, ia dauen gertukotasunien, osasunien turismoak eragiten dauzen eraginen inguruko ikerketarik. Osasun arloan. Eta, ekologian baldin badau gertukotasunean, baina gertukotasunean, ez maila globalean, ero Europar eskualde mailan, sino tokiko eskalan. Horrek bisek. Osasuna eta ekologia bada, bai. Pasa ezu mesez mikrofon andoni, eta zuri azkena, eta gero erantzunak etorriko dira. Bota. Bale. Bukaeratik hasteko, esan nahi dut, 1320 horiek ez direla euneko eunean turismoa dedikatzen dien etxe bizitzak, nik nire kasua kontatuko dizu, nik nire etxe bizitza ni bizi naizen etxea. Ni etxean ez nagoenean Airbnb jartzen dut, nire lizentzia dauket, erregistratu zenbakia dauket, eta pentsatzen dut 1320 horietan barne egongo naizela. Badagor egin genuen tabakaleran Irikilabsen horregatik nirean nintzen, eta nik ez dakizu, noski inpresio garbian euken hasieratik, eta han ikusi nuen ezerk etzin kontrakorik esan, ez dirudi korrelazio hori dagoenik, eta noski kausalidaderik ere ez, etxe bizitza turistikoen eta etxe bizitzen prezioen artean Donostian. Hori, hola da. Esan dezakegu 11 hizkuntzetan edo beste era batera edo ez dakit nola, baina hori horrela da. Alde batetik. Bestetik... Korrelazio hori ez du sinisten. Hau da, ze aldagai erabili. Hau da, zein zut,
ados nagozuk izan zuena, ez dago pisu turistikoen aldaketa eta prezioaren aldaketaren artean korrelaziorik, efectivamente. Baina, pisu turistiko kopurua eta pisuen prezioen artean badago korrelazioa? Ez, arazoa da, zenbaki hori, erabiltzen dugun zenbakia, ez dela erreala. Donostian ez daude 1.320 etxebizitzaren merkatutik atera dienak turismoen merkatua sartzeko. Datu hori ez da egia. Daukagun datuekin ezin dugu hori esan. Alde batetik. Beste aldetik, etxebizitzen errentaren prezioarekin ari garenean eta etxebizitzaren erosketaren prezioarekin ari garenean, publikoak dituen datuak dira fotokasa, idealista eta horrelakoenak. Errenta aitorpena egitekoan denok jartzen dugu zenbat gastatzen dugun etxebizitzan, baina datu hori ez dakigu. Ezta Eustatek berak ere jakiteko errenta igo den edo jetzi den enkuesta bat egiten du. Beraz, azteko niri gustatuko litzaidake, norbait jaitzen ebelin bada streaming bidez, seguro ez, baina bueno, halako exitoa daukeu, datu horiek publiko egiteko. Nik jakin nahi dut Donostian errenta prezioa, etxebizitzaren prezioa igotzen den edo jesten den, gero esateko zergatik den. Zer bestela egia, itxu egiten. Baina hala eta guztiz ere, mundu guztiak erabiltzen duen idealistako database hori, udaletxeak erosi zuena, dirua ordaindu zion idealistari datu base hori, ezta? Bai. Ez. Nik uste dut udaletxeak erosi egin zuela, irikilapseko taller honetarako permiso eskatu genien. Irikilapsen izan nintzen. Baina zu izan zinen aurrenekoan eta izan nintzen beharrenean. Baina, bueno. Baina, adibidez, udaletxeak eman zion permisoa database hori biltzeko. Zeitu mukatuko, barkatu. Beraz, puntuka juteko. Beraz, berriro esango, garbi gehatzeko. Norbaitek baldin badauke datoren bat, datoak erabiltzen dakien norbaitek eginda, esaten duena, ez dia kausalidadea baizik eta korrelazioren bat dagoela, etxebizitza turistikoen eta Donostiako etxebizitzaren prezioen artean, esan dezala. Baina, bestela igea, behin eta berriz, buelta berdinak emazten, arazorik, zerikusirik ez daukaten bi baliabideri, o bi datuei. Gero, bai, aurreko negukinoen, hau da, bizkat kai aldatzeko, baina aurreko negukinoen debate bat, norbaitekin Ander eta ez dakit zeintzan bestea, negozioak turismoari adaptatzen direla, irikitzen den negozio berriak turismoari begira irikitzen direla. Ja, bai, bakit gau guztien jazteala mikrofonoik behize hartuko, txazu bakarrik 30 segundo gehiago. Eta, kontuan atzalin bada turista bakoitzak Donostien gastatzen dituela, zenbat eguneko, 300 piko euro usten direla. Datua da, turista bakoitzak Donostian egun bakoitzen 300 piko euro gastatzen dituela. Hori da, zuk esan duzun milioi bat eta ez dakiz zenbat euro, zati 300, ez dakiz zenbat dira, 340 euro direla Donostian. Donostiako hori biderkatzalin badago 375 eunenatik, atatzen zaigu bertako baten errenta, batazbesteko errenta baino gehiago dala kanpotarrek gastatzen dutena. Hau da, kanpotar batek hemen gastatzen du, hemengo batek irabazten duena baino gehiago, egunean. Bai? Bai, etxon, eta guain hau bakarrik. Honekin mukatuko. Barkatu. Eta guain hasierre galetu duen hori da, erlazionatuta lehen Anderrek esan duen estrategiaren asuntoarekin. Nik uste hemen, eta hasierrek esan duenak baita ere, nik uste hemen estrategia egon dela. Arazoa da, estrategia hori ez dela bat izan, eta ez dela adostua izan, eta gainera jendearen egin dela altuntun. Niak gogoratzen naiz, 2011an usten dut, noiz, jaztuen bilduk, 2011 zen? 2011an bilduk irabazi zuenean, 2011an bilduk zeraman programa elektoralean plan bat Donostiaren turismoaren arazo bati aurre egiteko. Eta arazo hori zein zen, Donostiako turismoa elitista zela. Beraz, Donostiako turismoa demokratizatu egin behar zela. Eta adibidez eraman zuen programan, eta konplitzu zuen, behondeiela, eraman zuten, igaran kanpin bat irikitzeko asmoa. Zeto iruditzen zaien Donostiako turismoaren publikoak elite bat zela, eta joan behar ginela hori demokratizatzera. Beraz, hori da estrategia bat, gero irabazi zutenak eta orain daudenak beste estrategia bat dute, lehen Jone, ezta? Lehen Jonek esan duena, eta Jonek urrengorako planteatzen duena, eta pentsatzen dut Jone ez dela izango orain agintzen dutenetakoa,
Horrangor aldaketa bezala planteatzen duena da 2011an estrategia bezala planteatu zena. Beraz, estrategiak badaude, baina bakoitzak berean nahi duena esaten du, eta horrela bai ezin dela irabazi horiek jendearentzako gehatu. Bueno, a ver, galderazko egondia, uste... A ver, Asierrek hartuko dula hitza, zenbait erantzun badaukazu uste idatzita, gero zuk eta gero Asierrek, bale? Bale, bueno, lehenendokotik hasita, etxebizitza hutsak versus etxebizitza turistikoak. Bilatu dut datua... bueno, baina azkar erantzungo ditut. Bilatu dut datua eta ustetziala Bueno, eske, baita... udaletxearen datua da eta epai baten ondorioz. Gogoan duzuen nola epai batek esan zuen behartu litekeela etxe utz bati alokairu sozialan jartzeko berri horren ondorioz ikusiet 1200 piko etxe bizitza huts zeudela. Baina ni ustez udaletxean extraofizialki esan dizkiaten datuen arabera, galdera da zer den etxe bizitza huts bat. Hori ere argi utzi behar da, zen ez dago argi nola definitzen den etxe bizitza huts bat. Urtean behin erabiltzen den eibartar batek duen, eibartar edo Mirakontxako pisu hori pisu huts bat da, hori ere ondo definitu behar da, ezta? Baina gutxi gora bera 6.000, 8.000 pisu inguru daude hutsik Donostian. Eta pisu turistikoak eskaintza osoa, legala eta ilegala, danak batera, gaur egun dira, hemendik daukat datua, gaur egun dira, bueno, nik uste gehiok izango direla, zen datu honen arabera, 1.381. Bai, bueno, ez, baina esan ere, eskaintza osoa ez bakarrikan arautua, baizik eta legezkanpoari direnak. Nik esango nuke, ez daukat erantzuteri, baina esango nuke, gehien ez jota 1.700 edo izango direla, 2.000 nahi bedezu, berdin zait. Bueno, gaur egun ja ez, baina bueno, demagun 2.000 direla, guztira etxe bizitza hutsak dira 6.000 edo 8.000. Eta erantzun honetatik salto ingoet azkeneko erantzunari, eta inzuzenak da, claro, orain nik neuk ikusiet nire esperientziarekin zer gertatzen den etxe bizitzak lehez kanpo geratzen direnean. Eta jendeak ez ditu alokatzen. Eta alekita gutxiago, orain indarrean sartu den arautegi berriarekin. Etxe baten jabea sentitzen da gaizki tratatuta, etxaitzat, eta orduan baita sentimentalki ere erabakitzen du etxea utzik ustea. Ez dagolako eroso arautegi horrekin. Eta hori nolabait ere kudeatu behar da, zen nik nire bulegoan, ez dakitzen bat giltza ditudan, etxe bizitza hutsekin. Gaur egun ja ezin ditudan ez alokatu, eta behin da berriz deitzen diet jabei pisuko giltzak hartzeko. Eta ez datoz. Eta gauzak horrela dira. Eta horregatik dauden beste etxe bizitza hutz. Eta hori, adibidez, nik izan nintzen Amsterdameko DMO, ez dakit nola den bulego turistikoko arduradunarekin, eta ez zuen ulertzen. Esaten zuen nola etxe bizitza hutzak. Hori ez da existitzen Amsterdamen. Ez da existitzen, eta ez zuen ulertzen. Zer da etxe bizitza hutz bat? Berarentzat oso saia zan hori ulertzea eta hori aztertu behar da. Zergatik handauzkegun hainbeste etxe bizitza hutz eta azkenian estrategiak ere emaitza jakin bat eman behar dute. Zen keskak normalak dira eta keskak kontutan hartu behar dira, baina ere estrategiak epe motzean emaitzak eman behar dituzte. Ez du balio ezertarako teoria eta estrategia askori buruz hitzein pauso jakin batzuk ematen ez baldin badira. Eta pauso horien emaitzak ere ondo aztertu behar dira. Eta horren arabera bigarrengo pauso bat eman. Eta gu hortan gabiltza. Bigarrengo galdera zen, eta datu bat eman nahi dut, azkeneko datu bat. Turismoa kontsumitzen dugula, ezta? Donostiarrak eta orokorrean guztiok ni datu bat daukat eta ez dakitak izuen
zenbat donostiar erabili duen azkeneko urtean Airbnb. Zenbat donostiarrek erabili duten Airbnb azkeneko urtean. 50.000. Asko da, Datu horrek uste gela hotz utzi dula. Bueno, jarraituko dut, ez dakit, hainbeste galderari... Bai. Baitzein. Bai. Bueno, pizka jarraituko dut eta gero agian ez dakit bere izena zein dan. Bai. Andonik ere hitzar dezake berriro. Bai, ez. Bai, noski, nik ez diot utzi behar. Bueno, baina gaiei helduta, esan dezu, lehen, gauza zehaz batzuk, eske igual akademikoan edo mundu akademikoan oso garbi daukagu esan dezu, turismo eta laneko bidaiak, gauza bera dira. Gauza bera dira, laneko bidaiak edo plazerreko bidaiak dira. Eta kuenta nazionaletan turismoa, definizioz turismoa da. Edozein mugikortasunaren esparruan eta bai teorian nola neurketan dago jarraipen bat eta esaten dugunean pertsona bat bere lekutik kanpo mugitu dela urtebetez baina gehiago migrante bada. Hortik atzera egun bat arte turista da eta egun bat baina gutxiago txangolari edo eskursionista da. Esaten dut hori, zeren kuenta gure kontu nazional horietan Eustatek erabiltzen ditu neurpenetan eta guzti hori, turista ez da motivazioaren arabera definitzen, edo turismo jarduera ekonomikoki neurtzen dugunean, ez da bere arrazoiagatik neurtzen baizik eta bere jarduera zein dan. Beraz, lanatik izan, osasunagatik izan, osasuna ni banoa, pentsa, ez dakit, esango dut Houstonera, minbiziko tratamentu bat jasotzera ni turista naiz hango estatu batuetako kontu nazionaletan. Hori horrela da. Orduan bueno, hori da guk gure barne produkto gordina neurtzen degunean eta jarduera ezberdinen zenbatekoa neurtzen dugunean eta dauden definizio estadistiko batzuk eta nazioarteko definizioak dira, ez ditut nik erabaki. Orduan bueno, hori lehenengo erantzuna. Beraz, bai, 1.322.000 milioi nazioarteko mugikortasun horietan denak daude. Osasunagatik, aisiagatik, kulturagatik edo beste edozein arrazoigatik. Etxe bizitzaren gai oso interesgarria da. Nik ere bidaiatzen dudanean, orokorrean ez bada lanagatik eta gau bakar batengatik, gau bat egin behar badut agian ez da erosoa apartamentua, baina nik ere etxe bizitzak nahiago ditut batez ere nire lagunarekin edo nire familiarekin edo juten naizenean. Zeren, biga arrazoi daude bata, nire bizitzeko era naturalago bateruntz bideratzen nauelako eta bestetik ere, esaten badegu turismoaren arrazoietako bat dela bertakoaren ezagutza, bertakoa aberastasun badago ez, interakzio horretan. Ni gogoratzen dut txikitan, ni Elantxo bera joaten nintzen turista bezala, beraneatzea, nahi ala tokatzen zitzaidan, nintzen nolako paradisu zeetara joaten, baina nire izebak eramaten ninduen Elantxo bera, ez? Eta enun tuteik ulertzen hasieran, bizkaitar bat edo nabaritu dizut, bueno, baina gauza da, baina gauza da, bertakotasun eta interakzio hortatik bai beraiek eta bai nik ere asko ikasten nuela, eta nik uste turismoarekin hori bideratu nahi dugula, ez da ikasi nahi dugu, eta horregatik ere lehen aipatu eta Andriotis, ez Konstantino, era primitiboetara edo antzinekoetara jo nahi du ez, bere desazkuntzarekin, ez, esan naiz. Guazten bidaiatzak garai batean bezala, nien naiz hippie bat, agian orain dela 30 urte izan nintzen, baina ja pasadut, eta ni ez nago hori horrela bizitzeko pres, baina nortizi joan.
datu turistikoak, Ibiltur eta Egatur. Eta gero utzi dizaiogun Asierri beste... Bai. Azkenik. Gero beste galdera bat dago hor, beste bat hor, eta gero aurre egingo dugu. Baina zenbateko ekarpena, noski, turistak ekarpen bat egiten dute, baina uste duguna baina mugatuagoa da. Eta hori ere neurtu behar da eta areagotu behar da. Egaturrek dio, Egatur da enkuesta del gasto turistiko, inek egiten du, eta gero batzutan Eustatek bere zera lagina edo, hau da muestra, erderaz, zabaldu egiten du. Eta Egaturrek esaten du, eta oso importantea da, egia da, gaur egun turismoak Euskadin gutxi gora bera ez da iriste, baina 6.000 milioiko ekarpen bat egiten duela, ez duguna esaten da, zein bertso publiko dago atzean. Hori ere kontuan aurki beharko litzateke. Eta, baina Egaturrek esaten du, Euskadin gastua, eguneko gastua, bataz besteko gastu eguneko 161 bat dela. 161 bat euro. Eta hor sartu behar ditugu kontzeptu guztiak, hau da, alojamentua, jatea, ez, bidaia kanpo dago, bidaia kanpo dago. Zeren orokorrean bidaiak ez du ekarpena lekukoan egiten, beste nonbait egin du. Orduan behin berriro, ez du esan nahi, turismoak ez duenik ekarpenik egiten, turismoko deuston irakaslea naiz, eta jarduera honen, eta sektore lehen esan dut ez dela guzti sektore bat, baina esan nahi dut, sinisten dut gure jardueran, baina gauzak ere neurrian esan berria. Galdera pila bat eta komentario pila bat pilatu dira, baina... Zuk erantzun pare bat? Bitzekin saiatuko naiz, pasatzen pare bat baino gehiago, baina bitzekin. Onartuko izan. Handikan aipatu da, ez zentratzeko bakarrik apartamentu turistikotan eta bestelako espekulazioa beti egon dela Donostian eta gaur egun ere badagoela, etxe hutxena eta bar, guztiz ados. Hori da lehentasuna gainera. Etxe bizitzaren arazoa badu eragina apartamentu turistikoenak, baina ez da arrazoi bakarra. Hori, desde luego, eta etxe bizitzaren arazoa Donostiko arazo nagusietakoa da aspalditik. Bestalde, turismoaren aldeko alegatoa nik askotan izan naiz turista, eta gu gaina beti esan dugu ez gaude turismoaren kontra, gaude espekulazioaren kontra, esplotazioaren kontra, espulsioaren kontra, eta turismoak sortzen duen beste kalte batzuen kontra gaude, ez turismo jarduera bera. Kalte horiek sortzen ez ditun bitartean? Agora turismoa. Baina guazen hartzean neurriak kalte horiek ez sortzeko. Hori da esaten duguna bakarrik. Gero low cost turismoa eta abar. Azken adirazpenak pasaden astean alkaterenak kalitatezko turismoa aipatzen zuten ez barkatu alkaterenak ez ostalaritza elkartearenak. Kalitatezko turismoa da aberatsen turismoa. Da igotzen duna Donostiako prezioen estandarra Donostiarrek ordaindu ezin degun arte. Beraz, kalitatezko turismoa da gu botatzen gaituna hemendikan neurri batean. Hori da denda mota arraro hori erakartzen duna, edo guk aldezarrean kontsumitzera, gero eta gutxiago jutea, eragiten duna, kalitatea gainean, gauza beko oso ofensibak egiten zaizkit. Kalitatea aberatsa hori klasista, eta aparte bertako personari ere iruditzen zait iraina. Berdin. Erantzun baten. Turismo kalitatea ez dauka zerikusirik aberats edo diru kopuruarekin. Turista hoberena ez da errusiarra. Turista hoberena da amerikanoa. Eta ez da aberatsa delako, baizik eta bera bilatzen duena da gaur egun Donostia eskaintzen diona, eta da benetazko zerbait. Eta kalitatezko turismoa erakartzen duena da, kalitatezko turista hori nahi duena bereziki da kartelak ingelesez ez topatzea, beretzat egokitutako eskaintza batez aurkitzea, eta horrekin lan egin behar da ostalaritzarekin. Horre bai duela arriskua. Eta gehien bat, kalitatezko turismoa ez dauka zentzurik, kalitatezko lan baldintzak ekartzen ez baldin baditu.
Hori da azken finean zen, ekarpen positiboa baldin badu donostiarrentzat, bai lan irabazietan, baita lan ordutegietan, hainbat eremuetan, orduan ongitorria izan daila turismoa guretzat aprobetxagarria eta aberasten baldin bagaitu. Eta horrekin bat egiten dut zurekin. Kontua, noiz arte izango gara benetazko zerbait? Hemen portu bat genuen, arrantza egiten zen portu bat genuen, ez dago na. Gero hortik sartzen zana, saltzen zen merkatu batzutan, zeudela bat Bretxan eta bestia San Martinen, gaur egun zentro komertzialak direna. Gero horiekin pintxoak egiten zituzten, eta taberna familiarretan saltzen zituzten aldezarrean. Gaur egun lauren eskutan daude tabernak eta pintxo txarrak emate dituzte plater erraldoietan. Eta guk ezin ditugu ordaindu gainera. Orduan, noiz arte gera erakargarriak, noiz arte gera benetako zerbait, eta noiz bihurtu gera produktu eta produktu txarra gainera. Bueno, a ver, hemen horren... Saltzaiaren zatona, eroslaren txarra. Ez dakik kaldera batan, edo zer esateko. Pasai ez ez? Bai, batetik iruditu zaidala datuak ez ditugula ondo manejatu. Zenut, korrelazioak esartzen ditugunean, badirudi etxe turistikoek ez dutela etxe bizitzen prezioan eraginik izan, badirudi ukatzen egiala etxe bizitzen prezioa jodenik. Orduan, etxe turistikoak Donostien bai izan dutela zirkustantzia berezi bat eta normatibak mugatu zituen eta momenturen batean ofizialki behintzat 1000 eta piko horiek dira, ez? Baina hiria turistifikazioari begira jartzeak, azken 6 urte horietan, ze eragina izan duen etxe bizitzaren merkatuan. Prezioa, desde luego, jo dala, seguro. Eta zenbat etxe bizitza jarri dire, espekulazioari menpe. Beti egon dira, beti izan da hiri turistikoa, eta beti etxe bizitza inbertsio moduan zera, baina nazioarteko inbertsio ekartzen nahi da etxe bizitzarako. Eta nazioarteko inbertsio ekartzen nahi da hiri turistikoa dalako, hiri turistikoki erakargarria dalako. Hiria turismoaren menpe jartzea dakarrena da eguneroko bizitza, jendearen hiritarren eguneroko bizitza aldatzea. Nola aldatu da, ni partezarrean bizi naiz, 20 urte daramagu han bizitzen, nola aldatu da bizitza? Aizierrek esaten duna. Nolabait hor Gipuzkoarrentzako eta bertakoentzako muga bat jarri da. Guztia jarri da kanpotik etortzen diren bisitari hoiei begira. Eta gero, turismoaren ondasun ekonomikoa, duela gutxi atera dira datu batzuk, Kataluniakoak. Turismo gehien dituzten herriak dira pobrenak. Biztanleria pobrena dutenak. Korrelazioa oso argia. Mesez, bota zure galdera, gero erantzun, eta gero gustatuko litzateke pasatzea, hemendik aurrera zein beharko litzateken proposatzera. Bale? Bai. Benetazkotasunaren debatean beste batera gutziko nuke, zen horrekin nire ustez beste eztaio baterako ematen du. Aipatzen zenuen Herberetako tiponek nizketan egon zinela eta berak ez zuela ulertzen pixu hutsen kontzeptua, ez? Eta logikoa da. Artikulo bat bilatu nahi nuen eta topatu eta Javier Buron izan zen, Ibarretxeren garaian okeraz banago etxe bizitza aholkularia edo zuzendaria. Eta gaur egun da Bartzelonako etxe bizitza zuzendaria. Eta artikulo batean, konparatiba bat egin zuen Europako etxe bizitza legen inguruan, eta Holandari buruz hau esan zuen, bi esaldi erderaz. La ocupación de viviendas vacías desde hace más de un año ha sido tradicionalmente legal. La vivienda solo se devuelve al propietario si demuestra que esta no volverá a estar vacía. Orduan, nik ulertzen dut, nola ez ulertzen kontzeptu horiz. Eta gero, aipatu izan dugu korrelazio hori, ez? Etxe bizitza turistikoak eta etxe bizitzaren prezioa. Egizan ez badakit beste faktore asko egongo direla, baina nire ustez korrelazio oso garbia da etxe bizitza turistikoak eta etxe bizitza ez turistikoen artean. Hau da, etxe bizitza turistiko geroz eta gehiago, etxe bizitza turistiko gutxiago. Adibidez, etxeko lanak indatorren iz. Hori da. Zuk esatezu,
gela bat bakarrik alokatzen duten etxe bizitzagatik, vale, ez dela, que no es permanente durante todo el año, ¿no? El alquiler. Bueno, hori ere eskatu beharko litzaioke udaletxeari orduan daukan datu base horretan horiek bereiztea. Ze momentu honetan, biak, ez dakit, nik begiratu dudan zentsua, el que es público, dagoen mapa horretan el censo de viviendas turísticas. Bueno, pues es que lo que tiene que hacer el ayuntamiento también es ser más transparente, porque si estamos aquí hablando de todo esto es porque hace rato que no lo es. A ver, bukatu mesedez, a ver. Bai, barkatu. Ez, aipatu nonen, adibidez, Urtzean berri bukatzen mesedez. Bartzelonako kasua, ez? Bartzelonan bizi izan den nino, edozteinek beti Ziutat Bellako kasua oso presente egon izan da beti. Eta azkeneko 10 urtetan, Ziutat Bellan 16% jetxi da biztanleria kopurua, eta hartzen baldin bazu auzo gotikoa jetxi da 21% azkeneko 5 urtetan, eta kasualidadez 19.000tik 15.000 biztanlera pasa denean, 11.000 oetik, turistentzako oetik, 15.000 oera igo da. Osea, 4.000 jetxi, 4.000 bizilagun jetxi eta 4.000 turistentzako igo. Hori korrelazio bat ez bada, ez dakit, oso gertu dago. Hori besteik ez. Bueno, eta beste gauzatxo bat. Bai, beste gauzatxo bat esan nahi nuen. Hemen aipatu ez dana, eta da, gure bizimodu hau ez dara jasangarria. Turismo jasangarri ja dagoeneko ez da existitzen. Agian 70ko hamarkadan, turismoa egiten genuen modu hori agian izango zen, baina badago kontzeptu bat ja zaharra, eta da aztarna ekologikoarena, ez? Eta korrelazioan jartzen ditu, gure bizimoduan, nola bizitzen garen, eta horrek duen kostu ekologikoa. Eta argi dago, gu, ez dakit, mendebaldarrok, iparraldean bizi garenok, edo ez dakit, ez? Edo iparraldekoen erara bizi garenon bizimodu honetan, beharko genituzkela, ez dakit ze datu esaten dituzten momentu honetan, baina 2 planeta eta erdi, ez? Edo, da, alegia, ezin gea gizarte todista honetan segitu, dana da posible, dana denetarako eskubidea daukagu, hori ez da posible. Pentsatzen hasi beharra daukagu, desazkundea ez dakit, baina ezin dugu, justizia soziala baldin eta gizarte berdinzale batean sinisten baldin badugu. Turismo horren barnean sartzen da, baina da beste adierazpen bat, beste adierazpide bat. Asierrek zer esan nahi zuen? Bai, pendiente gelditu denetako bat da estrategiaren kontua. Eta Bilduren 2011ko programa, eta bar. Eta, Asierrek ere esan du ez dagoela estrategiarik, eta hemen, eta bar. Hombre, esan dugun bezala nola funtzionatzen duen pixkat kontu honek, ez gain inusenteak pentsatzeko hau Donostiako udaletxean erabakitzen denik, desde luego. Donostiako udaletxea da, eragiletako bat, eta ez boteretsuena, desde luego. Donostiak bizitu duen Nor da beste azken urtetako aldaketa hau dia nazioarteko inbersorea handiak, hemen aipatu den bezala. Eta etxe bizitzan gertatzen ari den prezio igoerarena da Donostia nik ez dakit nun eta noren aurrean, baino jarri delako inbertsio aukera on bezala, fidagarri bezala, Donostian etxe bat erostea. Datuak dira alokairua igo dela 6 urtetan 153, eta azken urtean 116, hori ez da iritzi bat. 116 azken urtean Donostia Gipuzkoan. Guazen pixkat, guazen txokuntzera. Bota, esan berezuna, eta gero zuk erantzun. Donostian erosten ari dira etxeak nazioarteko inbersoreak, hori ez da, bai. Zenbat dira? Hori ez dakit zenbat. Vale. Beste gauza bat ere aipatu nahi nuen estrategiarekin ari nintzen momentutik, ez dagoela estrategiarik, ez dakigula estrategia, guk ez dakigu. Eta horre aipatu da ere idealistaren iturria eta alokairuari buruzko datuek ez dira idealistakoak, eustatekoak dira. Orain aipatzen nahi naizen hau, 1200 eta pikoko bataz besteko alokairua dago Gipuzkoan. Bai, hoixe. Eta bestalde, pixka diagnostikoaren atala bukatu baino lehenago, urtebeten, 2017tik 2018ra, Donostira datorren turista kopurua 9,3 igo zen.
eta leno Mikelek aipatu duen Pasaia eta kontu horri lotuta, Donostiako eskualdera zetozen turisten kopurua 19,9 igo zen. Diskurso ofizialak ere saldu du deszentralizazioa eta desestazionalizazioa soluzio bezala. Gezur hutsa. Hori da arazoa zabaltzeko modua. Airbnb bat Pasaian hartzen duen turista, kontxa ikustera etorriko da, eta Aldezarreko pintxoak jatera joango da. Orduan, berdin du, alojamentuak urruntzea Donostiatik, erakargarria dena Donostia baldin bada. Orduan hori. Datutan, 9 urtero igotzea, etxe bizitzan prezioa igotzen ari dena, eta guzti hori jasangarria da, urtero horrelako kolpe bat? Bueno, zaila da, hainbeste blanko eta hainbeste gai ditugu irekiak ez, baina hiru elementu agian azpimarratu nahiko nituzke, bai bertakoatik eta urruneko komila artean, ez? Zeren zuk aipatu duzu norainon, ez? Norainon hazkuntza hau, garapen hau edo eredu hau ez norainon eraman dezakegu eta justizia soziala hitz egin duzu, ingurumena edo justizia medioambientala hortxe dago, eta niretzako bai direla ni pertsonalki eskatzen nauten bi elementu. Eredu orokorrean daudenak eta turismoak ere pixkat areagotu dituenak, ez? Hasieran hemen etorri geranean Medellinez hitz egin dugu, momentu batian, nik mundu erakundearekin proiektu bat egin nuen, urte askotan lan egin dut Medellinen, 2007an hasi nintzen, eta 2016 arte lan egin dut, eta lagun asko ditut. Eta izugarria da ikustea nola, 2007an oraindik ere Medellin nahiko arriskutsua edo zaila zen, hiri zaila zen. Eta gaur egun oso irekia da. Baina badakizuen ondagon nire pena eta nire tristura. Hiriko eremu, esango nuke, festara eta sozializaziora bideratuta zeuden eremu horiek, gaur egun prostituzioa, neska izugarri politak, gehien bat emakumeak direlako, ez dut hemen generoa sartu nahi, baina gehienez emakumeak direlako, eta batez ere Israel eta Ipar Amerikako gizonek ustiatzen duten turismo mota baten bilakatu dalako, eta alerta izugarria dago hirian prostituzioarekin. Konturatu zaitezten, 10 urtetan zenbat aldatu dan, eta zenbat egiten duen Netflix edo bestelako sare horietan dauden imaginak, ez? Orduan, eta guk bultzatu genuen gure lehen proiektua 2007an Medellinen izan zen turismoa pakerako. Bero pake biderako. Orduan, ikusteko norainon bat erakunde batzuk edo pertsona batzuk edo talde batzuk hasi daitezken bide batean lanean eta non bukatu daiteke. Orduan, justizia soziala eta ikusten dugu garapenean dauden edo garapen bidean dauden herri asko daukaten arazo izugarri badala ez bakarrik justizia soziala, baizik eta ingurumenari uztartutako justizia. Eta orduan, nik badakit eramaten dutela areago gure Euskadi txiki honetatik edo Donostiatik gaia, baina niri gustatuko litzaidake ze orain bigarren parte honetan datorren ez, eta orduan zer egin dezakegu, niretzako kontsumo, gure burua ikustea ia gure kontsumo bideak, gure kontsumo ereduak norainon laguntzen duten eredu bat, edo bide bat, edo bestea. Ze gu ere nazioarteko merkatu horren parte gea. Niretzako lehenengo urratsa da norberaren hausnarketa bat, ez? Hori da, pixkat bidera datorren nire mezuetako bat, ez? Oso importantea. Eta estrategia. Nik uste dut estrategia egondala eta dagoela. 2007an Jaurlaritzatik bultzatu zen estrategia garbi bat. Zala, Euskadi, eta gainera nik uste oso arrakastatxo izan dela, gustatuko zaigu gehiago ala ez. Baina
2007an eta pixkat geroago Patxi López etortzen danean Jaurlaritzara, ikusten da ez dira bat ere eroso sentitzen identitate gaiakin, esan duzu hori utzi beharko genukela, eta gastronomia ikusten dute eta baskulinari elementu oso eroso bat bezala. Eta estrategia bat bultzatu zen orduan. Aurretik zetorren, bazeuden urratsak, bazeuden elementuak estrategi hori bultzatzeko noski. Ez dut esango gure herrian gastronomia ez dela garrantzitsua izan. Aurretik ere bazeuden elementu batzuk estrategi hori bultzatzeko. Baina netzan bultzatu kultur garaikidea eta eskulturaren herria estrategia bezala. Estrategia izan zen gastronomiari heldutako lurralde bat. Eta oso arrakastatsua izan da. Estrategiak funtzionatzen dute, politika publikoak funtzionatzen du, eta inbertsio publikoak funtzionatzen du. Zuk, zen horri ikuste dituzu, hartu beharko liratekenak? Bueno, ni hasieratik esan dut ezta, eta ni proposatzen dituan azkenian estrategia oso basikoa da, eta oso logikoa, eta edonork uler dezaken estrategia da. Eta da azken finean, epe motzean hartu daitezken erabakiak hartu behar direla. Eta lan baldintza egokiak behar baldin badira, izan behar dira, eta kontrolatu behar dira. Eta horretarako, ni aurkenerekin bat egiten dut, noski estrategia dagoela, baina turismoan behintzat esain beste, nire iritziz, baina adibidez, jarri dezun adibidea, sektor ekonomiko bat ez da suspertzen politiko batek erabakitzen duelako. Bertan zegoen eta erabaki dute nolabait paketizatu eta produktu bat aprobetxatu. Baina ni nahiko baikorragoa naiz, pentsatzen dut hemen dugun gizarte eredua Gipuzkoan gehien bat gainera, Bizkaian ez da gauza bera, nire esperientziagatik behintzat, baina Gipuzkoan gehien bat badugu gizarte filosofia bat, eta askok behar bada ez dakite, hitz egiten dutenean, nolabait pentsatzen duten, baino ezkerraldeko pentsakera dutela. Eta ni behintzat argi daukat lan baldintzak kudeatu daitezke, horretarako daude hitzarmen kolektiboak, ez da ezerrez asmatu behar, bakarrikan behartu behar dira sektore ekonomikoak lan baldintza egokiak asaltzeko. Eta ni beti goraipatu nahi dut enpresa eredua. Zen, enpresa eredu batek, gaztelaniaz esaten da, que tiene vocación de permanencia. Zen, azkenean, inbertsio bat egiten baldin badezu, epe luzerako inbertsio bat egin behar dezu. Eta denbora behar dezu etekin hori lortzeko. Eta hori azken finean jasangarritasuna da, nolabait. Enpresa eredua da, gainera estrategikoki hemen, emaitza onena eman duena eta enplegu kalitatea mantendu duena. Zeren, plataformen mundu modernu honetan, peer-to-peer eta bizilagunen arteko harreman zuzenetan, emakume bat, haurdun dagoenean, ezin du amatasun baimen bat izan. Oso modernua da, baina betidanik izan ditugun lan baldintza horiek desagertu egiten dira. Eta hori nik horrekin ez dut bat egingo. Baina ez diot ez esango Airbnb-ri. Airbnb-ri esango diot salmenta teknologi bikaina dela, baina guk badakigula nola antolatu gure lan baldintzak. Eta ni estatu batuetara joten baldin banaiz, ezer gutxi ikasi behar dut bertan lan baldintzei buruz. Orduan, lan baldintza ez daukagu asmatu beharri bakarrikan, aprobetxatu behar dugu daukagun antolaketa hori eta ondo landu. Eta horretarako daude hitzarmen kolektiboak. Gero hemen Gipuzkoan, Euskal Herrian, badugu bereizmen importante bat eta da posible dugula gure estrategia fiskala guk geuk egitea.
Eta adibidez, egin dugun estrategiarekin, etxebizitza bakoitzak, etxebizitza turistiko legal bakoitzak, 10.000 euroko ekarpena ematen du Gipuzkoan urtero. Eta hori nolabait kontrolatu daiteke. Adibide zehatzak jarriko ditut, derrepente etxebizitza turistikoak epigrafez aldatzen baldin badituzu, presio fiskala asko igo daiteke. Erabaki zuzenak eta egokiak hartu daitezke. Osea, gauzak baditugu gure esku, epe motzean gauzak hobetzeko eta bideratzeko, eta dagoeneko egiten ari gara. Eta itziten dut politikaria banitz bezala, baina eske gehiegi egon naiz politikoekin, azkeneko bola hontan nire gaiekin, baina baita arautegi sektoriala gure esku dago. Nola nahi dugu izan jarduera ekonomiko bat? Nola nahi dugu izatea? Enpresa eredu batekin edo pertsonen arteko harreman batekin. Adibidez, Andaluziak erabakizun pertsonen arteko harremanak bermatu behar zirela. Turistiko etxebizitzen kontuarekin. Eta hori estrategia bezala zer nahi dugu guk? Kalifornian programatzea eta guk hemen garbiketa eta giltzak ematia? Estrategikoki Euskal Herriarentzat hori ez da interesgarria. Ez dauka balio erantzirik. Baina horregatik esan behar zaio ezetz bere etxea lokatu nahi duenari? Noski ezetz, permititu behar dezu. Baina argi izan behar dezu zein den zure lehentasuna eta zure estrategia. Eta azkeneko aldiz, noski udaletxeek eta Bartzelonan izan den epaia, arrazoia eman dio, eta ni ados nago horrekin, noski udaletxeak izan behar du bere ahalmena lurraren erabilera arautzeko. Eta hori ez du esan nahi debekatu behar danik ezerrez. Zen niri beldurra ematen diana da, nola erantzuten diegun gure kezkei. Kezkak logikoak dira, eta ezin geha izan, Urkenek esan duen bezuela, prepotente batzuk esaten duena, hori ez da egia, zen estatistika honek ez du bat egiten zuk diozunarekin. Noski ez, zure kezka logikoa da, baina ikasi behar dugun nola aurre egin adibidez, etxebizitza turistikoen Airbnb edo olako plataformen erronkei ikasteko nola kudeatu gero, Uber, nola kudeatu gero, ez dakit txirrinden kontu hori, Globo, eta olakoak. Orduan, kezkak logikoak dira, baina ni nahiko baikorra naizen hemen elkarlana nahiko eraginkorra izan da, eta gainera, alderdi politiko guztiekin, gizartean dauden hainbat elkarteekin, baita parte zarrean bizi elkartearekin, adibidez, Donostian, nik askotan beraiekin bat egiten dut hainbat gauzotan. Eta azkenean, mai baten inguruan esertzen garenean, nik uste, asmatzeko nahiko gertuago egongo garela. Bizilagunek plataformak baditula proposamen batzuk, ezta? Denak ezingo ditut esan, epatutakoa. 16 proposamen daude, interneten bilatu ditzakezuela sai begiratzeko, sare sozialetan desazkunde turistikorantz, traola erabiltzen dugu, eta bestela hortxe gure kontuetan, lehenago edo berandugo topatuko ituzu erresa dago. Batzuk aipatzeagatik, sorrerako helburu bat da, eztabaida irekia eta gardena ematea gai honen inguruan, uste dugu hortako gune publiko bat sortu beharko litzatekela. Hori ez da turismoan negozio egiten duten patronalen gune bat. Da, turismo ereduan inguruko eztabaida sozialerako gune bat. Hau da, bizilagunak egon behar dira bertan, langileen ordezkariak egon behar dira bertan, eta bar. Ez da, gaur egun badago, Denis Itxasok beti esaten du, sektorearekin konsultatu dut, sektorea dira patronalak. Behar da eztabaida ematea, honek eragiten gaituen guztiena, eta hori, Donostiar guztiak, Gipuzkoarren zatia handi bada. Orduan pixkat hori denak egon behar dira ordezkatuak eztabaida publiko horretan. Badakit aurkenezuk behaketan, pixkat azterketan, fenomenoaren azterketan lan egin dezula, gu proposatzen duguna da hiri behatoki bat gai honen ingurukoa, baino ez bakarrik turistek hirian egiten duen jardueraren inguruan. Ez bakarrik zenbat diru gastatzen duen, zenbat etorri dira, zenbat denbora egon dira, eta kontu horiek, baizik
eraginen azterketa sistematikoki egingo duen behatoki bat. Sistematikoki eta modu zorrotzean. Orduan erantzungo genioke, ea zer eragindun etxe bizitzan, zer eragindun lan merkatuan, eta bar, ez? Goazen bilatzea datu zehatzak, transparenteak, eta bar. Eta ez dakit, gure amasi proposamenetatik bat aipatzeagatik nola bereziki indartsua eta bereziki harrigarri egiten zaiena askoi, da guk promozio turistikorako aurrekontua ezabatzea proposatzen dugu. Ezabatzea. Desazkundea da helburua. Ordun, urrengo urtean ez bagera juten fiturrera, ez badegu egiten Basque Country Culinary Nation kampaina, ointxe martxan dagoela, ez badegu Game of Thrones folletoa egiten jendea flixera bideratzeko eta bar, ez da inor etorriko urrengo urtean. Igual oraindik hazi egingo da turismoa, beraz, 1.000 milioi euro aurreztu ditzakegu eta sortu ditun kalte horiek konpontzeko erabili ditzakegu eta, lasai, noizbait arazoren bat baldin badaukagu ekonomikoki sustitzeko, baina helburu bezala desazkunde turistikoa jarrita, promozioa 0 gure proposamena. Denbora askorik ezakagu, eta orduan pare bat galdera badaude, Andoni, gero hortikan beste bat, gero Anderrek beste bat, eta gero nik eskatuko nizueke pentsatzeko hemendik 5 urtera zer Donostia ikuste dezuten. Oso labur, bi gauza. Bat, ados nago Asierrekin, hau ez da aurrenekoa, ados nago Asierrekin, nik ere presupuestoa kenduko nuke promozio turistikotik, eta departamentu turistikotik, eta Eusko Jaurlaritzari ere erdia jetxiko nioke presupuestoa, eta hainbat erakunde itxiko nituzke. Beraz, igual hortik ados jarriko geha. Eta bi gauza labur, lehen Asierrek esan du, parte zaharreko pintxoen prezioa eta platera ematea. Parte zaharra da oligopolio baten adibide perfektua. Hau da, parte zaharra zona saturada bezala deklaratuta dago, beraz, lizentziarik ez bali madaukazu, ezin dezu taberna berri bat eriki. Hau da, hori da, merkatu librearen aurkakoa. Horrek egin du lehiakortasuna erabat gestea, horrek egin du parte zaharreko prezioak erabat igotzea, hau da, adibide perfektua, ni bezalako liberal batek erabiliko lukena merkatu ez librearen aurka egiteko. Beraz, hor ere erabat ados nago. Nere proposamena zein izango litzateke egiten denan kontrakoa. Hau da, utzi jende berriak, negozio berriak iriki ditzan, lehia promozionatu eta lehia hortan galtzen dutenak kalera jotea. Eta bigarren puntua oso azkar da, Asierrek esan dituen gauza batzuen inguruan. Figatzaren mazate azken aldian, atera digen araudia, bai Donostiako biak, zer uste bi egon diela, eta Eusko Jaurlaritzan izan ziren bi. Bai Donostiako bat, Eusko Jaurlaritzaren bi. Lege horiek zer egiten dute? Turismo, beraiek esaten dute lege horiek 3 helburu betetzen dituzela. Bat da, turismoaren kalitatea bermatzea, produktu turistikoaren kalitatea bermatzea. Bigarrena da, etxe bizitzen prezioa kontrolatzea. Eta 3. da, arazoak ekiditzea. Zer gertatzen da? 3 horietatik 0 kunplitzen dituela. Hau da, arazo batzuek existituko die edo ez hori identifikatu behar da lehenengo, nire ustez ez. Eta baino, behintzat, lege honek ez ditu soluzionatu. Zer sortzen du? Oligopolio bat. Donostiako parte zaharreko tabernetan bezala. Hau da, eskatzen ditu hainbat baldintza kalitateen izenean, adibidez, Asierren alkan hijo, notatu ezalin bada, Asierrek esaten dituen lan konbenioak eta bar, nik bete ezin ditzakenak. Nik nire etxea merkatuan etxe bizitza turistiko bezala jartzeko, nik Andoni munduat denei tal, nik arazoak dauzkat, eta free rentals, The Rentals Collectionek abantaila dauken erekiko. Beraz, lege honek denak zertarako balio izan du, Asierri irabazten ateratzeko, eta ni bezala herri xea naizen gehan pertsonak, Goierritik Donostia inbaditzea, etortzen gehan jende klasea hoi, ezin dugula egin. Eta bakarrik gauzatxu bat, uste ez dugula izan, eta askotarako ematen duela, eta uste eztabai bat egin behar genukela honi hitz egiteko, mundo rural eta mundo urbano. Esaten nahi honek danak ez dauke inungo sentiduik, ez Donostiatik kanpoa, baizik eta Donostiko zentrotik kanpoa. Intxaurrondon ere ez dauke inungo sentiduik esaten ari gara. A ber, nahi bezu bota Ander, eta gero, guk? Oso azkar, justo lehen erantzun diazulako benetazkotasunaren inguruan,
aipatu nahi nuen, hemen guk saltzen dugun benetazkotasun hori, adibidez, Mediterraneoko kostaldean, zer den benetazkotasuna eta zer saltzen duten, adibidez, dieta mediterraneo. Eta azterketa asko esaten dute, gaur egun, de facto, dieta mediterraneo ez dela existitzen. Eta aldiz, herrialde katalanetan, eta jarraitze dute dieta mediterraneoa saltzen turistikoki garrantzitsua balitz bezala. Eta hemen baditugu bi punto importante, bat zuk aipatu duzuna gastronomia, nik zalantzan jartzen dut. Ea hemen benetan ondo jaten den, egunerokotasunean, eta kanpoti datonen jendeak aipatzen dizen, hemen benetan ondo jaten den, eta bigarrena paisaiaren nola saltzen dugun, eta euskal paisaia, ze polita. Ez da ni neu jatitxazari, ez da? Ez, bueno, ez. Bigarrena paisaia, ez dez benetan. Bete aipatzen da euskal paisaia, ze polita tal, eta nire ustez txikituta daukagu. Orduan, zer saltzen dugun eta zer egiten dugun benetan, hor badago kontraesan handi bat. Eta honekin nahikoa. Bai, nik galdera pixka bat bezala ere, hitz egin dugu turismo ereduari buruz, baina pixka bat ere helduta ekonomia ereduari buruz bezala, zein puntutaraino den gomendagarria turismoan inbertitzea, ez? Osea, jakin badakigu, krisiak daudenean, jarduera, lehendabizi erortzen den jarduera, turismoa dela, ez? Eta naiz eta lan baldintza duinak defendatu eta bar, krisi bat dagoenean, lan baldintza duinek ez dute zer balio ez baldin badago lanik. Orduan, oso ondo iruditzen zait, egotea hor, parte bat defendatzen, sektore bat dela, lan bat eduki dezakela eta bar, baina zein puntutaraino, batez ere gainera, lotzen pixka talde publikotik eta bultzada publikotikan, zein puntutaraino bultzatu behar da jarduera hori, dakigunean dauden jarduera guztien artean, epe luzera pobreena dela. Pobreena sentido guztietan esan edit. Inesa, barkatu. Inesa, bota zure galdera, gero beste bat, hor, Jon, eta gero zuek erantzun, eta... Bai, nik pixka bat aruntzago eta inkluso mugaz gaindiko horretara eraman nahi dut, eta Andoni uste dut zuk esan dezun horretara, pixka eta aurre egingo diot, ez nagot horrelako bat ere bat, zurekin zuk aipatu duzu Donostiako errealitatea, Donostiatik kanpo ere ezin daitekela atera, ni Hendaian bizi naiz, ni Hendaiara joan nintzen duela 18 urte, ezin nuelako alokairuan pixu bat ordaindu Donostian, duela 18 urte. Hendaiara joan nintzen, eta orain nire errealitatea Hendaian ere amets gaizto bat bihurtzen ari da turismoaren ikuspegitik, eta baitere Hendaiako gobernarien ikuspegitik, ez? Hendaian, uste dut 15.000, 18.000 bat inguru bizigiala neguan. 80.000 udan kanpinak barne. Pentsa, zer suposatzen duen horrek, azpiegituraren ikuspegitik, ura, saneamenduak, erabat, ez da inondik inora bideragarria. Baina historia ez da hor amaitzen. Azkenengo urtetan, eraiki egiten da Hendaian. Gehiago, eta etxeen 80% edo itxita dago. Baina ere eraiki egiten da. Eta trampak egiten dira. Eraikitzen den guztiaren, ez naiz goatzen, 15% dan edo, etxe bizitza sozialak dira. Mesedez, ez dugu gehiago eraiki behar etxe bizitza sozialak eukitzeko Hendaian. 80% itxia dago urtean zehar. Eta hortaz aparte, lehenago, hau da ere, noiz bihurtzen da eskubide zuk daukazun zerbait, ez? Bultzatu egin dugu bigarren etxe bizitza bat euki behar dugula. Zeozer naturala izango balitz bezala. Eta orduan Hendaian eraiki egiten da. Eta bigarren etxe bizitza horiek orain momentu honetan horrelako plataformetan daude. Ni bizi naizen kalean, duela 18 urte, danak auzokoak ginen. Nire umeak atatzen ziren kalera eta beste etxetakoek ezagutu egiten zituzten. Orain kotxeen joan etorriak dira maletekin. Hori da errealitatea Hendaian. Eta Hendaian ez dago ez ostalaritzarik, ez komertziorik, zarara erostera etortzen dira danak, Hendaian ezin dituzuko leruak edo txamarra bat erosi, Hendaian ezin dezut garagardo bat hartu, larun bat batean, arratsaldeko 7:00 otsaian. Eta hala ere hori da Hendaiako errealitatea. Orduan, fenomeno honek ere mugaz haratago eragina daka eta estrategiak badaude estrategak atzean. Beste gauza bada ondo pentsatzen duten edo ez. Bai, baina Hendaiako alkateari duela 5 urte alkatetza kostatu zitzaion bere politikak,
eta orain berriro berreskuratu du, politika berdinarekin. Orduan, fenomenoa zabalagoa da eta bere eskuak zabaldu egiten dira. Pasaizu mesez mikrofonoa, Joni. Galdera eskar bat iruentzat. Egon geha, ia 2 ordu eta nahiko negatiboa izan da giro guztia. Ni galdetora nuen, saiatzen nionez pila bat euskeraz, baina saiatuko naiz. Aber, ze egin duen ondo Donostik. Zuen uste, ze egin duen, ze gauzarak egin dituen ondo eta ze gauza izan dira definitibo gauza honak sortzeko. Bueno, nik uste bakoitzak galdera bati erantzuteko denbora dagoela bakarrik. Nahi ezuna hasi komentario aukeratu. Komentario bat eta gero galdera honi erantzun. Eta gero pentsatu ere, bueno. Komentarioa da, beste gabe, ateadian momentu desberdinetan, leno aipatu du batek dagoela nolabait etxe bizitzaren interes soziala duenak eta etxe bizitzaren interes ekonomikoa duenak talka egiten dula, berak aipatu du ere, berak ezin ditula baldintza batzuk bete pisu turistikoakin eta horrek arazo hori daukala, aipatu du Asierrek ere zenbait jabek hor emozionalki ez dakit nola sentitzen direla pisu turistikoen inguruan dagoen polemika batik eta Inesak bigarren etxearen hori ez, joera hori. Etxe bizitzak bizitzeko dira eta bizitzeko izan behar dira. Eta etxe bizitza eskubidea da guztiz errekonozituta dagon eskubide bat. Horren parean, horrekin talka egiten duenean, negozio aukera batek edo negoziorako borondate batek gaiendu beharko litzateke gutxinez administrazio publikotik bakoitza bere etikarekin pertsona bakoitzak aldu nahi dezala. Baina administrazio publikotik etxebizitza eskubidea bermatu edo negozio aukera bat bide eman ez litzake zalantzarik egon behar. Hau da, etxe hutsak edo etxe bizitzak negozio bihurtzeko edozein aukeran aurretik behar dunak etxe bat eukitzeko aukera da bermatu behar dena dudik gabe, nire iritziz. Zer egin duen Donostiak ondo? Egoera erabateko katastrofe bat izan baino lehenago, eztabaida zabaltzea, sortzea auzo elkarteetan bestelako mugimendutan edo gu geu plataforma bezala edo gune hau gune bezala, sortzea debatea, hitz egiten hastea, hau dena erreta egon baino lehenago eta oraindik mugitzeko aukera daukagun bitartean meloia irikitzea. Hori da ondo egin deguna. Zenbat gai geratu diran heldu gabe, ezta? Nei asko gustatzen zait metodologia bat deitzen dela ingelesez LAC, dela Limit of Acceptable Change. Hau da, ez? Badago, kapazitate de karga edo lako metodologiaren aurrean, ez? Zeintzu dira denen artean eraldaketa horretan ze beti egongo gera eraldatzen pres ez jasateko gauden muga hori, zein da muga hori, ez? Eta niri asko gustatzen zait metodologia hau eta agian olako elkarrizketak eta olako foroak ez lagundu dezakete ez areagotzen. Hau da, nola esango nuke eredu olako eredu politiko edo eredu abstrakto zenbakietan oinarritako eredu horietatik etortzea. Liberalak izan edo reguladoreagoak izan. Nik uste merkatuak ez duela beti behar bezala erantzuten. Hori historiak esan digu. Ez da batzutan batez ere lurraldea jokoan dagonean zerbait erregulatzeagian beharrezkoa izan daiteke ez. Eta kasu honetan, ze gertatzen den, ez bakarrik Donostiarekin, baizik eta lurraldearen osotasunarekin. Nik uste bat daukagula, baitere gure begirada pixka bat altzatzeko behar bat, eta importante iruditzen zait. Azkenean zer dago atzean? Begiran, gizarte zientziatan, oroar, eta lehen atera da ere I+D edo ikerketa eta garapen aurrekontuak 1.000 milioi eta gehiagotaz hitz egiten da,
baina zenbat diru ekartzen da gure esparrura, hausnarketarako, soluzioak sortzeko, badirudi soziala den guztia edo turismoak ez duela kategoria edo kulturak, ez duela kategori hori gure ikerketa eta garapena eta gure aurrekontu horietako zati bat hartzeko, ez? Eta niri iruditzen zait garrantzitsua dela. Hau da, erabakiak hartu behar ditugu gero eta gehiago neurriekin, datuekin, hemen aipatu da, ezagutzarekin, kontzientziarekin, eta ez da hori gertatzen. Eta askotan gizarte esparru honetan gertatzen diran gauzak hartzen dira iaia kapritxos. Agian ekarri behar dugu gizarte erabaki hauek beste esparru batera, non ezagutza, ikerketa, garapenak ere zerresana eduki dezake. Beraz, etorkizunera begira, nik bi gauza jarriko nituzke mailan, bat norberaren jardueraz jabetzea. Lehena. Ekoizpen sosteniblea edo iraunkorra edo irisgarria bai, baina baita ere kontsumoa. Lehenik, nola kontsumitzen dugun guk oso importantea. Bi, lurraldetasuna. Ezin dugu, hemen gertatzen ari den asko deslokalizazioaren problema da. Plataforma horiek eta bar, hori deslokalizazioa da. Orduan nik uste hori dela gure bigarren erantzunkizun bat eta azkenik agian hori ezagutza gehiago eta razionalizatu gehiago, pixka bat gehiago prozesuak eta jabetu, ez sinestu, kritikatu. Hortako gaude ez da, gaur hemen ez, ematen du kritikatzea, aldarrikatzea gizki ikusia dagoela. Eta nik uste dut, eskerrak gaurko foro honi, agian irekian gehiago itzin behar dela. Bueno, a ver. Bai, ez dakitze galderari erantzun, saiatuko naiz azkar erantzuten ahalik eta dudan galdera gehieni, ni oso garbi hitz egiten dut eta uste hasieratik esan duala enpresa eredua iruditzen zaidala erdibide egokiena. Alde batetik dago askatasun librea, ezta? Bakoitza nahi duena egiteko, eta bestetik dago dana arautu nahi duena. Eta la ekonomia zentralizada, hau da, gobernuak gauzak erabakitzen dituenean gehiegi, normalean ez du emaitza honik ematen, eta kontrakoa ez da. Horregatik erdibide bezala, eta nik uste betidanik eta bain dela asko argi dugula hori Euskadin eta Gipuzkoan, dala eredu industriala, horrek eskaintza bat jartzen du maigainan. Ni maigainan jartzen dut lan baldintza batzuk, hitzarmen kolektibo bat, ogasun sistema bat, arautegi sektorial bat eta arautegi lokal edo udaletxeak arautzen duena. Beste eredua behar bada, hobea izan daiteke, baina kontatu idala zein den bere proposamena lau arlo hauetan, eta hobea baldin bada, zuzendu beharko dugu, baina eske ordura arte ez dut inoiz topatu eredu hobeagorik. Zeren ez du balio ezertarako zerbaitetan 10 bat ateratzea beste hauetako lau zutabe garrantzitsuetan batean 3 bat ateratzen baldin baduzu. Gutxienez zutabe guztietan 5 bat atera behar da. Hori da nik esaten duana. Eta erdibide egokiena da, nire iritziz behintzat, enpresa ereduarena. Eta gero, gustatu zait baita Hendaiaren kontua, eta ni nolabait ulertzen dut egoera hori, baina baita askotan antzematen dut zenbat eremutan jendeak egonkortasuna nahi duela. Eta ni sentitzen dut, baina nik ez dut egonkortasuna nahi. Ni mugimendua nahi dut. Zen pobrea jaio egiten baldin batzea hilko zea pobre ere bai ez. Nik aldaketak nahi ditut. Ez dut gizarte egonkor bat nahi. Gizarte sano bat nahi dut. Eta nolabait horrek bere gauza txarra ditu, baina
gauza askoz hobeak ere baditu. Hori da nire iritzia eta nahiko baikor ikusten dut etorkizuna. Bueno, sentitzen dut, uste desafioa ere bota dizula, lauzuta horietan nire proposanetak azuten, uste beste eztabai baterako utziko degula. Gehiagorako betarik ezakagu, Gipuzkoako Foru Aldundiari eskerrak eman, eta eskerrik asko etortzagatik. Hurrengo arte.